Eta berriro ere ongi etorriak, bereziki atzo gaur berriak zaretenok, ongi etorriak, atzokoak ere bai noski. Jakin jardinaldien azken txanpan sartzen gara, bigarren egunean. Atzoko saio eta gero, pixka bat lau ideia edo nire galbaetik pasata gero, noski zuekin partekatuko ditut. Zira Crespok esate zigun ez da izena jartzea, minak identifikatzea, eta nolabait gatazka deitzen diogun hori ez, agian berak marko nazional bat, eta marko nazional bat zer dan gatazka nazional identifikatzeko nondi datorren edo bere ekarpena egin zigun ez da. Ondoren Iñaki Sagardoik memoria ariketa hori ez da, gatazkaren definizioa eta gerora datorren memoriaren industria esaten genuen hori nola materializatzen den, oso garbi azaldu zigun, eta hor azkenean nola banatzen den kapital diferenteak, bai kapital noski ekonomikoa, baita ere kapital kalegintza, kartelgintza, justiziaren kapitala, egiaren kapitala, bai, errekonozimenduaren kapitala, modu diferentetan, kapital diferenteak izan daitezke gainera eta modu diferentetan banatzen dela, ezta. Beti ere botere harremanen kontestu batean. Eta hor oso garbi ikusi genuen zer dan, ez? Memoria bai, emate buruan dagoen zerbait dela, edo hitzetan dagoena, baina gero hori materializatu egiten da, ezta. Hori interesgarria izan zen, eta ondoren, Olatzek ekarri zigun, nolabait gatazkan egon dien, gatazkan parte hartu duten, bereziki Ezker Abertzaleko emakumeen genealogia, memoria eta ezaugarritze hori nolabait kontatzeko modu berri bat edo konta dezagun, ez hori zer izan dan, eta Maider Galardik alde horretatik baita ere gatazkaren eta baita ere pixka bat emakumeen, inguruko emakumeen gaineko ikerketarekin gatazka ulertzeko beste modu ez bitar bat proposatzen zuen, ezta. Nik esango nuke, nire zeraren arabera, nolabait horre idea pare bate atera zirela edo, bat da, auzi nazionalaren edo nazio ukatuaren ardatza, hizkuntzaren ardatza eta generoaren ardatza ezinbestez kontutan hartu behar diala, memoria ariketa eta gatazka benetan konplexizatu eta ondo ulertzeko, eta beste alde batetik, pixka bate akordatu nintzen, Angela Davisek esaten duen esaldi batekin ez, nola egin genezaken guk, berak kasu honetan kontrabotere bezala esango genuke edo, ez? Hegemoniatik kanpo egon gaitezkeenok, gure tasun batzuetan bederen, nola egin genezake guk estatuaren dinamikak eta botere harremanak geuk ez errepikatzeko, geure burua kontatzen ari garenean, edo gatazka bat, edo memoria ariketa bat, edo praxi politiko bat egiten ari garenean, ezta? Nola ez errepikatu hori, Olatzek punitibismoa aipatu zuen adibidez, edo generoaren begirada, edo begirada ez bitarra, edo hizkuntzaren eta nazioaren auzia ere intersekzionalitate horretan kontutan hartzeko elementua dela, ez? Nolabait guk ere beste modu batea pentsatu, beste pentsamendu batzuekin, guretzat geure buruak, geure minak esplikatzeko baliagarriak izan daitezkenak, edo pentsa guztienez horretaz hitz egin, ez da. Eta arratsaldean izan genuen Jone Zuloagak, ez? Euskal gatazka horretaz ari garela, guztiok buruan garai-garaikidetako, ez? Gatazka irudikatzen dugu, baina, gatazka eraman liteke beste eremu askotara, eta baita ere denboran beste garai batzuetara, eta neurri batean gatazka beraren, edo gatazka beren, beste adar batzuk ere badirena, eta kasu horretan, 36ko gerra, edo Espainiako gerra, eta ez gerra zibila, hori ere ikasi genuen, gerra zibila ez da, baizik eta, sustrai politiko eta ideologikoak dituen gerra bat, noski.
Eta, bueno, nolabait historia hori nola jasotzen den, ez? Metodologia bat eta neurri batean begirada autokritiko batekin edo gai batzuk ere jarri zituen auzitan, ez? Nola egin eta azpimarra berezia eginez tokiko historiari, ez? Horren garrantzia, ezta? Eta ondoren izan genuen hain zuzen tokiko historiaren garrantziaren adibide argi bat Usurbil 1936ko Xuan eta Arantxak esplikatu zegunean prozesu hori herritik nola egiten den, kasu honetan 36ko gerra Usurbilen zer izan zen, nola gastatu zen azalduz, eta gero zorionez ibilbidea ere memorialistikoa egin ahal izan genuen herrian, bueno, gure aldea gertu zalako eta lainoak joan zirelako. Hauxe izan zen atzokoa eta gauza gehiago, seguraski bakoitzak beste puntu asko azpimarratzeko moduan izango zarete, eta gaur azken tartea, ezta? Guretzako benetan interesgarria eta nolabait urrengo urrats bat edo izan litekena, urrengo urrats logikoa edo eta da memoria, gatazka, errelatoa hori dena gatazkat dagoen horretan nola transmititu daiteke, bai? Nola transmititzen da? Transmititzen ote da, gazteagoei, belaunaldi berrie, iriste zaie, etzaie iristen, nahi dute, behar dute, ukatu zaiela sentitzen dute, edo zer nondik nora ikusten dute, ez? Hori da, orain goizean landuko duguna, eta, bueno, nik utziko zaituztet, eta Aritz lankidea eta Samara Belte igoko dira, eta beraiek jagidatuko dute pixka bat hori da, denboran, atzotik orainera, biharrera, ze bide egingo dugun, egin daiteken. Bueno, egunon, Loreak esan duen bezala, gaur tokatzen zaigu gazteei gatazka nola iritsi zaien, gazteek gatazka nola interpretatu duten, memoria egintzan nola parte hartu duten begiratzea, eta hortarako denborari galdu gabe, Samara Beltei emango diogu hitza. Samara doktorea da, gizartea, politika eta kulturan, eta irakaslea EHUn, ikusentzunezko komunikazioan graduatu zen, eta ondoren diskurtso ikerketen gradu ondokoa egin zuen Bartzelonan. Kasketak egin bitartean berrian kazetari ere aritu zen, eta badu kronika liburu bat, jakinek berriak eta elkarrek batera ateratzen duten aleka bilduman, nik sinisten dizut izena duna. Hortaz aparte, azken 5-6 urteetan EHUn aritu da doktore tesia egiten, eta azkenean izenburu hau jarri zion, Euskal Gatazkaren memoria mediatuak gazteek iragan kolektiboarekiko dituzten pertzepzio eta posizionamenduen analisi diskurtsiboa. Eta okerrezpanago justu duela urte bete, bukatu zenuen, eta arrezkero EHUn jarraitze duzu irakasle lanetan. Hortaz gaurko hitzaldiak konturatuko zineten lotura zuzena duela aipatutako tesiarekin, ze izenburu hauxe jarri dio, besteen lurraldea da iragana, gazteak, gatazka eta memoria trantsitatzeko aukerak. Beste gabe, zurtzako. Vale, bueno, egunon denoi eta eskerrik asko zuei gaia hau aukeratzagatik aurtengo jardunalditarako. Bueno, atzoko hitzalditatik ikasi dugu, ez? Memoria kolektiboari begiratzeko hainbat modu daudela, hainbat helduleku, eta memoria kolektiboa izango baldin bada, polifonikoa izango dela derrigor, ezta? Nik gai honi ikuspegi komunikatibo edo diskursibo batetik heldu nahiko nioke, pixkate komunikazio ikasketen eta pixkat hizkuntzalaritzaren arteko muga horretatik.
Ze memoria kolektiboa ulertzen baldin badugu gizarte guztia inplikatzen duen eztabaida nolabait metaforiko baten moduan edo, ez? Konturatuko gara hor hainbat ahotsek hartzen dutela parte, ezta? Baina noski ahots bakoitzak ez dauka pixu bera eta hori atzo boterea hitz egin genunean, oso agirian gelditu zen, ezta? Zenbat eta ahots gehiago, orduan eta memoria kolektiboagoa izango da, baina noski anitzagoa izango da, ez? Eta printzipioz, nik uste norabidea hori izan beharko litzatekeela, baina ikusten ari garena justu kontrakoa izaten ari da, ezta? Eta, nik gaur eztabaida metaforiko horretatik, ez? Orain arte nahiko kanpo gelditu den beste talde baten perspektiba ekarri nahiko nuke, gazteena, edo hobeto esan da, gatazka armatuaren zati handiena pertsonalki gogoratzen ez duten hoiena besterik gabe beranduagi jaio zirelako ordurako, ezta? 80ko hamarkadaren bukaeran eta 2000ko urteen hasieran jaiotako belaunaldi horri buruzari naiz. Etaren azken urteak haurtzaroan bizi izan zituztenak, edo badaude batzuk ere 2011 arteko bat ere oroitzapen pertsonalik ez daukatenak, ezta? Zuek pentsatu aurten adin nagusitasunera iristen ari direnak, 5 urte baino ez zeuzkatela etak behin betiko suetena eman zuenean, ezta? Eta beraz, aurreko garai guzti horri buruzko beraien ezagutza, derrigorrez hirugarrenen kontakizunetan oinarrituta dago, alegia interdiskurtsiboa da edo mediatua da, ezta? Belaunaldi hau ez da inondik inora protagonistatzat hartzen, beraiek beraien burua ere ez daukate alakotzat, askotan gainera pasotismoa leporatzen zaio edo desinteresa, eta begiratzen zaionean askotan burlaz egiten da edo gehien bat nolabait gure usteak berresteko benetan ez dakitela ezer, ezta? Eta horrekin ez dakiten ematen du aurreko belaunaldiek satisfakzio puntu bat edo jasotzen dutela, ez? Hori konfirmatu zetan. Niretzat benetan galdera nahiko kezkagarria da, ez? Zergatik horren talde garrantzitsu bat gelditzen da eztabaida metaforiko horretatik kanpo, ezta? Eta bestalde, niri interesatzen zaizkit memoria kolektiboaren eraikuntzan hizkuntzak edo gure eguneroko lengoaiak, ez hitz egiteko daukagun moduak betetzen dituen funtzioak. Eta horregatik esaten dut ikuspegi diskursibo batetik hurbiltzen naizela memoriaren ikerketara. Pentsatzen dudalako pertsona arruntek, nolabait esateko, ez bakarrik instituzioek, ez bakarrik politikariek, ez, iraganari buruz sortzen dituzten kontakizun horietan, horrek asko esan diezagukela, gizartean nagusitzen ari diren korronte diskursibo eta ideologikoei buruz, ezta? Eta gainera laguntzen digula ulertzen pertsona horiek edo talde horiek nola eraikitzen duten beraien identitatea gai zehatz honekiko, ezta? Eta beraz, nik tesian belaunaldi honetako kideak elkarrizketatu nitun, ella da iaz defendatu nuela, datuak biltzen 2008an bukatu nuen, orduan urte batzuk pasa dira, eta ordutik ere beste belaunalditxo bat edo hazi da, ez? Orduan etzen asartu ikerketan. Baina orduko datuak ekarriko dizkizuet. Eta niretzat kezka ez da inbeste gazteek zer dakiten garai horri buruz. Baizik eta nola eraikitzen duten garai horrekiko beraien harremana, beraien identitatearen eta beraien posiziotik edo. Baina adibidez zehatzetara joan aurretik, nik uste garrantzitsua dela memoriari buruzko ohar txiki batzuk ematea, batez ere denok memoria kolektiboaz gauza antzeko ulertzen dugula ziurtatzeko, bale? Orduan, memoria kolektiboa alde batetik eraikuntza narratibo bat da nagusiki, bale? Gogoratzen dugun momentuan sortzen dugun kontakizun erretrospektibo bat da memoria. Gehienetan testuinguru sozial batean egiten duguna, eta horregatikan esaten zuen Maurice Halbwachsek memoria egitan beti dela neurri batean kolektiboa, ez? Gogoratzen dugun momentu horretan, gure ikuspuntu partikularra eta taldearena beti daudelako horrelako eztabaida edo dialektika batean, bale? Bestalde, identitate kolektiboak memoriaren bidez ere eraikitzen dira, edo beste ere batera esateko memoria kolektiboa gutasun baten definiziorako tresna bat da, bale? Iragan partekatuari buruz sortzen ditugun kontakizun horiek, ia beti implikatzen dute ikuspegi normatibo bat, bale? Taldeari buruzko oso oinarrizko galdera batzuei erantzuten dielako memoriak, eta galdera horiek dira, nor gara gu,
alegia, nork osatzen du gogoratzen duen kolektibitate hau, nondik gatoz, eta ondorioz zeintzuk dira gure esperientziak, gure minak, gure pozak, ez? Eta etorkizunera begirako orientazio badauka, ze galdera hoien artean dago baita ere, talde bezala nora goaz, ezta? Historia, gure buruari kontatzen diogun historia horretan oinarrituta. Eta beraz zeintzuk dira gure balioak, gure gidalerro horiek, ezta? Galdera guzti hauek, iraganari buruzko diskursoa edo kontakizuna sortzen dugun momentuan erantzuten ditugu, ez? Eta horregatikan gure unean uneko zirkunstantziek eta interesek eragiten dute, eta horregatikan memoria aldakorra da. Bale? Ez dugu berdin oraituko orain, edo hemendikan 10 urtera beste egoera batean, beste publiko baten aurrean, beste zirkunstantzia batzuetan, ezta? Eta beraz, memoriaz hitz egiten dugunean, memoriaz da bakarrik nostalgiazko album familiar hori, baizik eta gure gaurkotasunaren definizio nahiko zehatz bat ematen duen, eta gainera moralki oso kargatuta dagoen kontakizun bat da, portaera arau batzuk dakartzana berarekin, ezta? Eta horregatikan distorsio pila bat sufritzen dituena baita ere. Eta hain zuzen ere, gazteekin hitz egiteko tarte hartzen baldin badugu, ikusiko duguna da alderdi normatibo hori erabat barneratuta daukatela eta gainera erabat dominantea dela beraien pertzepzioetan edo beraien diskursoetan Euskal Gatazkari buruz hitz egiterakoan. Nahi askotan gertatu zait, saiatu naizela beraiei aktore edo gertakari zehatzei buruzko deskribapenak eskatzen, besterik gabe, nola eskribatuko zenuke aktore hau, zer gertatu zen toki honetan, urte honetan, ez? Eta beraiek erantzunak deskribapenekin abiatu aurretik ebaluazio moralekin abiatzea, ez? Eta ikusiko dugu adibide bat. Espero dut letra nahiko handia izatea, atzekoek irakurri ahal izateko, baina irakurriko dizuet alare, bale? Hau da Xan deitu diodan parte hartzaile batekin egindako elkarrizketa bat, Xanek momentu horretan 15 urte zeuzkan eta Hendaiakoa da. Eta nik galdetzen diot, nola deskribatuko zenuke orokorrean etaren jarduna? Eta bera galdetzen dit, urte hauetan edo lehenago. Eta nik, hasi zenetik, horrela orokorrean, ez? Eta bere erantzuna da. Uste dut, hasieran egin zutena ongi dela. Esan nahi dut, bai, ongi dela. Hor badago barne negoziazio bat bere buruarekin, ez da? Ondo dago, ez dago, Baina gero egin dituztela ekintza batzuk ez zirela ez dakit. Ustez nahi bada ez dakit. Helburua bezala baldin bazen frankismoa eta hori dena gelditzea ez ziren biktima inozente batzuk erail behar, ez dakit. Adibidez hiperkorrean bezala, ez? Nire ustez hori ez da egin behar. Ez dakit, nahi badugu zerbait lortu, ez dakit, ni nago biolentziaren aurka, baina adibidez jartzen naiz hor, etako ideian bezala, egin dutenean hori, ez dakit. Hasieran egin dutena ongi bezala, gauza batzuk direktuak bezala, baina gero joan direla ez dakit. Ez direla joan direktura, joan direla adibidez hiltzen enpresako batzuk, eta hori ez da oso direktua Espainiako estatuarekin. Nik nola egiten dut lan horrelako pasarteak dauzkadanean, ezta? Ni saiatzen naiz patroi diskursibo edo linguistiko batzuk identifikatzen, zerbait esaten didatenak hizlari horrek gai horrekiko daukan posizionamentuaren inguruan, ezta? Eta orduan, zer ikusten dut? Alde batetik ikusten dut, nik Xani deskribapen bat eskatu diodan arren, eta deskribapen hori oso aseptikoa izan ziteken arren, ez diodalako bestelako baldintzarik jarri, berak ja ebaluazio propio batekin abiatzen du, ez? Beharra ikusten du nolabait gutxiengo moral bat edo, ez, betetzeko hizlari bezala edo mintzakide bezala legitimatua izateko hasteko, ezta? Eta orduan, hor badago barne negoziazio bat, hasieran ongi, gero gaizki, esan nahi dut, bai, beltzez markatuta daukazuen zati honetan, esan nahi dut bai honetan, ikusten dena da, bera daukala barne eztabaida bat, kanpotik ezagutzen dituen diskurso batzuekin, ezta? Berak bere burua ebaluatzen du hitz egiten ari dan momentuan. Gauza bada bere iritzia, hasieran ondo zegoen, baina bera kontziente da, kanpotik seguruenik existitzen dela diskurso nagusi bat esaten diona edo ez. Eta orduan, hori bere buruan aktibatzen da, eta badago barne negoziazio bat, ezta? Eta hortik handoa eraikitzen pixkat bere posizioa. Sumatuko ditugu ere pasarte hauetan, gizartetik ezagutzen ditugun makronarratiba edo diskurso nagusi batzuk. Adibidez, atzo ere atera zen bi faseen narratiba horrena, ez? Frankismora arte nolabait legitimatu daiteke, frankismotik aurrera ez, ezta? Eta hau ere da gauza bat, etengabe errepikatzen dena gazteen narratibetan,
badelako besterik gabe beraien ingurune sozialetik ikasi duten zerbait, ezta? Eta reproduzitzen dutena. Horregatik argumentatzen dut memoria hau dela nagusiki mediatua edo interdiskursiboa, ezta? Etengabe sumatzen direlako, eta seguruen gure diskursoetan ere sumateko lirateke, eragin sozial horiek nolabait, ez? Ikusten da ere identitate kolektibo bat badagoela, ez? Ikusten fijatzen baldin bagara, lehen pertsona plurala nola erabiltzen duen, ezta? Nahi badugu zerbait lortu, hor, xanek bere burua kokatzen du, nolabait identitate kolektibo zabalago baten barruan, ez? Talde baten barruan, hor da gu hori lortu nahi duguna. Berez etari buruzko deskribapen bat eskatu diot, berak 15 urte dauzka, ezinezkoa da inoizetan egon izana, baina identifikazio bat dago, ezta? Eta hor badago identitate historiko baten arrasto bat nolabait, bere diskurso horretan, ezta? Baina aldi berean, horrek gero talka egiten du, pixkat bere garaian edo tokatu zaion mandatu horrekin dela biolentziaren aurka egon behar da, ezta? Gaur egun. Eta, hor badago modalizazioaren bidez, ez ikusten da, adibidez modalizazio deontikoa esaten dugu obligazioarekin zerikusia daukana, ez? Eta berak esaten duen hori ez da egin behar, hor badago gizarteko arauen espresio bat baita ere, ezta? Gero, pasarte honetan ere harreta ematen du, ez ditut markatu, baina ez dakit zuei harreta eman dizuen, irakurtzen itzan bitartean zenbat aldiz esaten duen ez dakit. Eta ez dakit da muletila bat, baina aldi berean da gure burua edo beraien burua kasu honetan mintzakide bezala legitimatzeko eskaera bat. Alegia, sentitzen dute ez dagokiela honi buruz hitz egitea, eta orduan ez jakin modura agertzeak nolabait aukera ematen die pixkanaka parte hartzeko eztabaida horretan. Zetonu oso kategorikoko erantzunak, jakintza handikoak izango balira bezala, ez dizkiote beraien buruari onartzen, bale? Eta keinu guzti hauek, baitare lehendik esandakoari egindako keinu hauek, ezta? Edo diskurso sozial horiek egiten zaizkien keinu horiek, benetan dira legitimitate eskaerak iada eraikita dagoen eztabaida sozial horretan parte hartzeko, bale? Edo bestera batera esan da, beraiek iritsi zirenerako, arauak ja jarrita zeuzkan harreman sare baten edo diskurso haril baten moduan ikusten dute Euskal Gatazka, ez? Eta gainera ez dute sentitzen inork benetan gonbidatu dituenik. Orduan, tentua handiz dabiltza, honi buruz hitz egiterakoan, hanka sartzeak ere beldurra handia ematen dielako. Ze horre gainera berresten du beraien ez jakin posizio hori gizarteak eman diena, ezta? Eta beraiek oso barneratuta daukaten eta konbentzituta daude. Eta horregatik oso ohikoa da horrelako legitimitatearen bernegoziazioak eta ikustea beraien diskursoetan. Edo, adibidez kasu honetan Garik dioen moduan, asmatutako izenak dira, aldatutakoa dira, baina adinak eta herriak hala dira. Garik oso modu politean esaten du, nik adinkideak dauzkat, osea, bost axola zaiela. Eta eurentzako da, hori, lo innombrable. Harry Potterren Voldemort dena, eta da, ezin da aipatu. Eta ez dakite ezer, ez dutelako bizi izan, osea ez familia ez dagoen politikan sartuta, orduan ez zaie iritsi, eta nik uste dagoela pasotismo bat oso handia, eta ja aztuta bezala. Osea, gertatu ez balitz bezala, eta duela urte asko izan balitz bezala, ez direnean hainbeste urte. Eta nik galdetzen diot, tabu sentsazioa daukazu gaien hori inguruan, ezin dela hitz egin? Hori da seguntze alderekin, baina bai, osea, nik kuadrilla jarruntarekin uste du sekula ez genuela hitz eginetari buruz, ez bada txiste bat egiteko. Horrera dago, ez dakit ez, elementu kurioso bat, eta da nola humoreak zabaltzen dituen esangarriak direnaren espaziotxo batzuk implizituak ez direlako ahoskatu behar, ez da? Humoreak baimena ematen du edo aukera ematen du hainbat gauza esan gabe esateko, ez da? Baina esaten du, baina serio, ez dugu hitz egin inoiz, ez sufrimenduaz, ez herri izan den, eta ez dakit, nik nire partetik ikusten dut informazio falta nabari bat, ez da? Eta, nik uste dut Voldemort figurak oso ondo irudikatzen dula, ez? Beraientzat guzti honek esan nahi duena, eta baita ere ilustratzen du oso ondo nola tabuak eta ez ezagutzak eramaten duten isiltasunera, ez? Interes faltak baino askoz gehiago, beldurra da ahoa zabaldu eta okerreko zerbait esatea nola bait, ez? Eta horrek aldi berean tabu areagotzen du, ez dira ausartzen galdetzera,
Eta sentitzen dute gauza asko jakin beharko lituzketela honezkero, naiz eta inork ez dizkien benetan azalduz, ez dago apenas testu libururik, etxe askotan ez da hitz egiten, edo helduek ere ez dakiten nola hitz egin gaiari buruz, eta orduan, bueno, ze baliabide eman dizkiegu benetan, ez? Horri buruz hitz egiteko. Eta gero kuriosoa da ere, etaren beraren pertzepzio kontraesankor horretan, ez? Alde batetikan bere presentzia nahiko universala da ezagutza kolektiboan, mundu guztiak ezagutzen du eta behintzat kontzeptu bezala, baina beste alde batetikan tabuak eta ezjakintasunak eragozten diete benetan horri buruz hitz egitea eta galdetzea, ez? Eta horrek, areagotu egiten ditu bai tabua eta bai ezjakintasuna, ezta? Eta orain nahiko nuke meloi txikitxo bat ireki, uste dudalako guztionen azpian badagoela sozialki eraiki dugun kontzepzio bat, atzo Maiderrek esaten zunaren aritik, ez? Zentralidadearen eta ertzetako gauzen kontzepzioaren aritik, zeinetan gatazka violentoaren narratiba bat lehenetsi dugun, eta gatazkari buruz orokortzen ari da violentzia fisikoan asko zentratzen den diskurso bat, eta gaztei dagokienez, honek ondorio oso arriskutsuak dauzka zergatik. Beraientzat gatazka delako violentzia fisikoa, biktimak dira violentzia fisikoari sufritu dutenak eta bereziki hildakoak, eta ondorioz gatazkari buruz hitz egiteko legitimitatea daukaten esperientziak dira bakarrik horri lotutakoak. Eta gainerako guztiak, ez dira benetako esperientziak. Zer gertatzen da? Belaunaldi honetan, ia inork ez daukala modu horretako esperientziarik. Ez? Beraiek dauzkaten bestelako esperientziak, badirenak ere esperientziak eta badirenak ere ezagutza, ze ikasi dituzte aurre iritziak, ikasi dituzte emozioak, ikasi dituzte portaerak, badauzkate eskema mental zehatz batzuk, sanaiet, gatazkaren arrastoak noski baietz bizi izan dituztela, baina ez dauzkate baliozko ezagutzatzat. Eta orduan juten zera beraiekin gaiari buruz hitz egitera eta esaten dizute, eskenik hau ez dut bizi izan. Eta gero pixkanak agaldetzen azten zera eta konturatzen zera, noski baietz bizi izan duzula. Baina hain besteko indarra dauka violentzia fisikoaren zentralidade horrek, hortik kanpoko esperientzia guztiak erabat ikusezin eta baliori gabe gelditzen direna nola baitez. Eta beraz hor sortzen da distantzia oso handi bat, ez? Distantzia identitario bat, kognitiboa, beraiek ez direlako nolabait eraikitzen dute ez metafora, gainera beraiek metaforetan ere islatzen dute askotan, ez? Erabiltzen dituzten metafora geografiko asko. Ez dakite, gu ez geunden hor, edo ni ez naiz gai horretan sartzen, badakizu, edo ez dut zuzenean bizi izan. Claro, eta hor eraikitzen dute horrelako kontzepzio bat, erdigune batena, ez? Esango dugu bataila, ez? Edo zelai zentral horrena, hori sufritzen duen lehenbiziko lerro batena, eta hor daude aurreko belaunaldiak eta bereziki violentzia fisikoa ikusi edo sufritu dutenak, eta gero, nola daude beste eraztunak, bigarren, hirugarren lerroak edo laugarren lerroak, ez? Eta beraiek kokatzen dira erabat ertzean. Eta hori zuzenean lotuta doa, eztabaida horretan parte hartzeko legitimitatearekin, zezu ez bazara nahiko protagonista, zer dagokizu kontatzea, ezta? Eta oso arriskutsua da, bai? Gainera eramaten du gatazkaren xehetasunen ulertezintasun batera, dena kontzentratzen da etaren jardunean, eta bereziki etaren jardun violentoenean, eta hortik aparte oso zaila da beste zer ikustea, eta jardun hori bera ulertzeko ere zailtasun handiak sortzen dira. Adibidez, eta jarrikarriko dizuet, adibide bat, behar bada dauzkadanen artean muturrekoena dena, baina ideia oso argi bat ematen duena. Hau da Barakaldun egindako elkarrizketa bat, berez gazteleraz egin nuen, oinitzulin dizuet, eta nik galdetzen diot, zure gurasoak eta hitz egiten entzuten dituzunean, zer ulertaraz izan dizute? Eta berak esaten dit, mutin honek. Behin gogoratzen naiz, etxera joan nintzela eta galdetu niela, zer da eta? Eta zeren niri gelan esan zidaten emakume hile horiak eta emakume hile ilunekoak hiltzen zituztela. Zerenak emataban arrubia sin morenas. Ez dakit zergatik. Eta orduan nik neure baitarako nion. Zergatik hiltzen dituzte emakume hile horiak eta hile ilunekoak. Eta esan zidaten, ez, edo nor, etxez etxe joango balira bezala edo horrelako zerbait. Eta eurek nahi zuten hiltzen zutela. Alegia ez emakume izategatik edo horrelako zerbait. Baizik eta edo zein arrazoirengatik.
hau behar bada da, hori esan dizuet, ez? Adibide guztien artean muturrekoena, baina ez da inundik inora salbuespena. Zer gertatzen da hemen? Alexek, benetan dauka ezagutzazko utxune bat Euskal Gatazkari dagokionean, eta baita ere, etari dagokionean, biztan da, ez du ezagutzen, ez ditu ezagutzen haren helburuak, ez ditu ezagutzen haren ohiko metodoak, eta ez da ere gatazkaren oinarri politikoa ere. Horri buruz inork ez dio inoiz hitz egin. Eta ondorioz, hori ordezkatzen du horrelako violentzia indiskriminatuzko eta improvisatuzko narratiba batekin, oso bat datorrena, seguruenik iritsi zaion terrorismoaren frame edo marko horrekin, ez da, diskurso oso muturreko horrekin, eta nolabait horren kontzeptuak edo, ez, atxikitzen dizkio, ez da? Eta elaborazio horretan zehar, bazkenean gertakizunen deskribapen bakasi fikzionalizatu bati ematen dio bide, ez da, etxez etxe joaterena behar bada pelikula batetik ekarri du ona, ez? Baina, xehetasun horiek, Alexek nahiko libreki txertatu dituenak, betetzen dute funtzio oso zehatz bat bere diskursoaren barruko koherentziaren eraikuntzan. Guretzako, hau ez da egia, badakigu ez dela, gure egia historikoa beste bada, biztan da, baina Alexentzat egia da, ez du besterik izan eskura, ez da, eta besterik ez daukanean eskura, daukan tokitik tiratzen du. Eta zer da daukana, behar bada izango dira pelikulak, izango dira bideojokoak, auskalo, ez da? Terrorismoa, violentzia, eta horrekin betetzen dut nire narratiba nola baitez. Zergatik, berak ez duelako ulertzen, osea, irrazional bezala ebaluatzen duelako, eta violentzia hutsaren narratiba zentral horrek, irudikatzen duna Euskal Gatazka, eta existitzen dana, denodakigu existitzen dela, irudikatzen duena gatazka, ez dakite, irrazionalitatetik sortutako violentzia bat bezala, ez? Eta gainera askotan diskurso ofizialak ez dakite, ez ote da zen gero eta gehiago urruntza. Azkenean ondorio bezala daukate, jendeak, eta batez ere kasu honetan gaztek, ez dutela ulertzen azpian zer dagoen. Eta ulertzen ez duzuna, absurdoaren narratiba batean kokatzen duzu. Eta gainera deskonektatzen duzu, eta horrek bai eramaten duela desinteres batera. Zespaldi mazera gai ulertzeko gauzak zergatik gertatu ziren, horrelako narratibak eraikitzen bokatzen duzu azkenean. Ondorioz, atzo asko hitz egin genuen, ez? Egia existitzen da, ez da existitzen, badago egia historiko bat, subjektiboa da, nik uste dut, gauzak egiak direla, guk egiatzat hartzen baditugu egia dira bere ondorioetan, ezta? Eta memoria ere horrela da. Ezakitu hendik antartetxo bat daukadan, bukatzen joateko, baina niretzat alferrik da galdetzea ea kasu honetan gazteen ezagutza, ez? Baina izan daiteke beste edonorena, ea zuzena edo okerra den. Hori egia da edo hori gezurra da, edo asko edo gutxi ote dakiten gatazkari buruz. Nik uste galdetu behar duguna, dela alde batetik, zer esaten diguten diskurso hauek beraien inguruko, edo azten ari diren testu inguru sozial horri buruz, asko esaten digutelako, eta bigarrenik ze funtzio betetzen duten narratiba horiek beraien identitate kolektiboen eraikuntzan. Beraiek nola kokatzen dira gai honen aurrean, eta hori nola islatzen dute, erabiltzen duten hizkuntzaren bidez. Zer behar da narratiba horiek guri, egiazkoagoak edo fikzionalagoak irituko zaizkigu, gure posizioaren arabera. Baina edozein kasutan funtzio oso zehatz bat betetzen dute, beraiek eraikitzen ari diren esanai sistema, edo signifikazio sistema horren barruan. Beraien munduari nolabait zentzua ematen dioten koordenada bihurtzen direlako, ezta? Eta beraz, zein tresna dauzkate eskura edo koordenada horiek eraikitzeko? Esangarria denaren eremu hori nahiko zabala da hor interpretazio berriak onartzeko, edo murrizten goaz eremu hori besteak beste beraienak ez diren konplexu eta beldur batzuen ondorioz. Eta iragan kolektiboaz eta bertako gatazkez hitz egitea denborarekin errazagoa bihurtzen ari da edo zailagoa bihurtzen ari zaigu. Galdera horiekin uzten zait. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Samara, hitzaldi interesgarriagatik eta denboran hain ondo sartzeagatik. Beti bezala, galderen erronda irekiko dugu, norbaitek zerbait esan nahiko balu.
Bai, egunon, mila esker, diskursangatik. Zu gauza bat, ez dakit elkarrizketatuak edo egitiozun elkarrizketa bati bere familian edo etan izandako aita, ama, kartzelan egondakoa, zer pentsatzen duten horri buruz edo egin duzun zerbait? Egia esan, kontaktatu nitunean, nik ez nituen ezagutzen, parte hartzea borondatezkoa izan zen, eta orduan printzipioz aldagai horiek gerora joan naiz ezagutzen, ezta? Nere irizpidea zen batez ere eskola publikoetara jotzea, batzuk fakultateetan baita ere, eta, bai, genero arteko oreka eta hori dena bai bermatu nuen, lurralden artekoa eta barre ere bai, baina hortaz aparte ez nuen bestelako baldintzari jarri eta gogoratu behar naiz, pixkat denetik izan dut. Behar bada zain beste gurasoak zuzenean, oiek orokorran ez zuten parte hartu nahi, neuzkan igual beraien gelakoak esaten zidaten, aske gelan badaukagu bat, bere ama edo bere aita kartzelan egon dena, baina ez du parte hartu nahi izan. Oiek ez zuten askorik nahi. Neuzkan batzuk, aiton amona kartzelan egondakoak, eta horiek behar bada errexago hitz egiten zuten, nik uste dut batzutan bigarren belaunaldiaren artean badagolako transmisio pixkat gehiago, gauzak errezago kontatzen direna. Eta beste batzuk harridura adierazten zuten behar bada ez zuzenean egondakoak edo kartzelan egondakoak, baina bai behar bada bere gurasoak, bere garaian igual kale borrokan parte hartutakoak, eta hola ez. Eta bereziki batek esaten zidan, bera harritu zela, zer gertatzen zen, bi aldiz elkarrizketatzen ditun askotan, ez? Eta orduan, lehenbiziko elkarrizketa eta gero etxera joaten ziren, eta orduan hasten ziren galdetzen, eta orduan, historiak ateratzen ziren, da bigarren elkarrizketara ekarriten zizkiaten historiak, ez da? Eta batek esaten zidan, honen arira, nahi gurasoek kontatu zidaten, kale borrokan parte hartzen zutela, eta ni harritu nintzen, gaur egun oso jende desberdina da, ez da? Eta niri beti hori, ez? Osea, nolabait, imperatibo moral hori, ez? Violentzia oso gaizki dago, tabar, hori dena iritsi zaie, eta gainera, kosta egiten zaie, beraien gurasoak ikustean nolabait ibilbide ideologiko, biografiko bat izan duten pertsona bezala, ez? Pentsatzen dute beraien gurasoak orain diren bezala izan direla beti, baina hori gertatu da, askotan elkarrizketa hauek aktibatu dutela transmisio hori lehenago etzena inoiz egon, ezta? Eta, zergatik da, gazteek ez dutelako galdetu, gurasoek ez dutelako paradegokia topatu, gurasoei lotxa ematen dielako, auskalo, ezta? Baina edozein kasutan badago distantzia oso handi bat, izan ditut, ezakit parte hartzailea, gurasoek lagun presoak dauzkatenak, esaten zidatenak, hori beraien arazoa da, ez? Nik esaten zu sentitzen zara gatazkaren edo sentitzen duzu gatazkak eragin dizula, eta erantzuna zen beti, ez, niri ez. Nire gurasoi bai, ze beraia joaten dira presoak bisitatzera, baina niri ez, beraien arazoa da nola baita, ez? Hor badago distantzia handi bat. Eta beste realitate batetik ere, elkarrezketatu bat izan hona adibidez, bere osaba bat, edo uste dute fiskala zela, eta orduan familia mehatxupean, eta osaba diez bizkartzainarekin eta bizizela, bera oraindik gogoratzen zen haurtzaroan, ez? Ez zuen oso ondo ulertzen zergatik, eta denborakin joan da osatzen narratiba hori, eta ere galdetzen nion, eta zure familian inoiz gertatu da horrela zerbait, eta ez, sekula ez, behin eramonari txeko atea errezioten, dani, txeko atea errezioten, gaina hola impresionatza. Bai, baina irautza zergatik ez zulako ordaintzen, eta ez da inoiz ezer larria gertatu zen, esaten hori ez bada larria, horrek ez bazaitu nola baite zentralidadera hurbiltzen edo ez bazaitu erdigunean kokatzen horren berri emateko, zer kokatzen zaitu, zer gertatu behar da zure familian, zuk legitimitate hori sentitzeko, hori kontatu alizateko. Niri ate herri izan balidate, nik uste nahiko gaizki sentituko nintzala, ez da, nire familiari ezakit. Piskat beldura ematen du, atzokoakin lotuta eta memorian azkenean emozioa ere badago, zuk gogoratzen duzu zerbaitek tik egin dizulako, ez da? Eta orain jaipat, zure hitzaldian ikusi dudana da, ez dagoela emozio hori lotzen duen ezer, osea, gatazkarekin edo alegia, ia ondoa saltzen dudan. Atzo Mailuzek esan zuen, lehenengoan, kritikatu egin zuen, akademiatik gauzak egiten direla, bai, salbuespena beti egoten dira, baina hor
egia da hezkuntza sistema moduan ez dala ezer kontatzen ari honi buruz, da esan duzu, lehengoan ez zuten ezer esaten, baina gero galdera egiterakoan hor aktibatu egiten zen zerbait. Goaten ziren etxera, galdetu eta bar. Alegia, memoria baita ere afektuekin lotuta dago eta erdilo egoten da, baina ez hilda. Orduan, ez baduzuzuk pizten eta pizteko besteak beste hezkuntza daukagu, eta hezkuntzak ez badu pizten, hori kaleak ere ez du piztuko, inok ez du piztuko, eta hori badoa. Orduan, afektuekin lotutako zerbait da memoria, baina era berean politikoa ere bada, eta hezkuntza da politikoki daukagun tresna handi bat, eta boteretsua, eta hezkuntzan ez dago hau. Bai. Hoxe esan nahi nuen, atzokoarekin lotuta. Bai, nik uste torre bi gai daudela, alde batetikan emozioen inguruko galdera hori, eta beste batetikan hezkuntzaren funtzioaren inguruan. Nik bintzat ikusi duanen arabera, nire datuetan, alde handia dago ingurune politizatua daukatenen eta ez daukatenen artean, hezkuntzak betetzen duen funtzioan. Alegia, hezkuntza bereziki garrantzitsua da bestelako testu inguruetan input gutxi jasotzen dutenentzat, alex batentzat, nolabait ez. Oientzat nolabait oinarrizko ezagutzak hortik etorri daitezke, ez dira beste inondik etorriko, ez dute etxean hitz egiten, inguruan ez daukate pertzepzio hori, alexek esan zidan ez zuela inoiz manifestazio bat ikusi. Naiz eta seguru gertatu diren bere inguruan, baina bere ingurunea edo bere pertzepzioa hori da, ezta. Hortik arago, emozioen inguruko ikerketa edo estudioa, eta ni hontan ez naiz bat ere aditua, baina pentsatzen dut ez liratekela emozioak nahastu behar moralidade edo ebaluazio moral horrekin. Uste dut hezkuntzan orain arte egin diren alegin batzuek hori nahastu egin dutela, eta saiatu direla horrelako transmisio oso emozional bat egiten funtsean ebaluazio moral bat zeukana, ez? Gainera oso manikoa, onak eta txarrak eta dena gaizki egon zen edo ez dakit zer. Emozioak hor daude, existitzen dira. Beste gauza da gai ote garen horiek identifikatzeko, ikusteko eta baliozko ezagutzatzat hartzeko. Eta behar bada, onartu beharko genuke ere, nolabait, belaunaldi bakoitzak esperimentatzen dituen emozioak ez direla, berdinak eta ez direla izango. Egia dauen kasuan, beste emozio batzuk daude. Guk identifikatzen ditugunak, ez dakit indiferentzia bezala edo horrelako zerbait, baino badaude, badago lotxa hasteko, ez? Lotxa ez ezagutzarena, badago ilegitimidade sentipen hori, ezta? Badago idealizazioa ere, tarteka, segun ze testu ingurutan, joske lehenoko garaiak askoz interesgarriagoak ziren, lehenoko gauza gehiago egiten zituzten, eta guk ezagu ezer egiten, eta, horiek ere emozioak dira nolabait, eta badaukate beraien transfondo eta beraien ibilbide historikoa, ezta. Batzutan, ematen du, espero dugula, topatuko ditugula emozio oso zehatz batzuk, ez? Batzutan bagoaz damuaren bila, eta gazteengan damua, behar bada ez dago, zergatik ez direlako arduradun sentitzen horrena, ez? Eta hori ere naturala, edo, ez dakit ikusten nahiko normala dela, baina uste horria beste eztabaida bat irekitzen dela, ez da? Baina ni saiatzen nintzen beraiekin pixkat hori lantzen, ez? Beraiei ulertarazten, beraiez ekarten motxila kultural hori, hainbeste gauza sutilez osatuta zegona, ere ezagutza, baliozko ezagutza zela, ez? Mundua nola ordenatzen zuten, guen eta besteen artean nola antolatzen dugun, hori dena ezagutza kulturala da, eta neurri handi batean gatazken historiatik dator, eta ez bakarrik gatazka armatu honen historiatik, ez? Ikusten dena da adibidez, eta pixka zubiak eraikiz ere, ikusten dena da, oraindikan Euskal Gatazkari buruz hitz egiten dutenean, belaunaldi honek ere, jotzen dutela asko, frankismo garaian eraikitako eskema mentaletara, ez? Taldeak antolatzeko orduan, bandoak, guak eta besteak, eta bar. Hor ezagutza kultural bat badago, denboran irauten duna, eta hori memoria mota bat da baita ere, ezagutza mota bat da, berraktibatzen dena hitz egiten dugun momentuan, eta hori identifikatu daiteke ere diskursoaren bidez. Ezakit erantzuten deten galdera. Kriston txapasat.
enuen lotu nahi emozioa hezkuntza barruan sartu behar denik. Hori enuen esaten. Esan nahi dudana da, zuk ez duzula sentitzen ezagutu ez duzun gauzari. Eta nahi nuen agertu hezkuntzan, azkenengo 30 urteak, 50 urteak ez direla kontatzen. Da kontatzen ez dena, pasa egiten da. Eta kontatzen ez denak ez du emoziorik eragiten. Hoi izan nahi zu, ez emozioa sartu behar denik hezkuntzan. Hori beste gai bat da. Zehor sartzen gara beste meloi handi batzuetan. Ez hori ezan, horregatik nahi nuen hori zehaztea. Ezan hori izan nahi nuena. Ezan nahi nuena da, informazio hori eskutatzea, eskontatzea, bai badala politikoa. Eta politikoa dela hezkuntzan hori ez dela kontatzen. Ari gara, 56koak atera dira oraintxe, igual 40 urte barru aterako dira beste hauek, hori alde batik, da bestetik, ni ados nago zurekin, beraien gatazka dazkatela. Eta ez dakigula beraien gatazkak zeintzu dian. Eta hor dagoela beste arlo handi bat, beraiek eta gu, pixkat manikeoa, pixkat harreman binarioa ondan gabiltza, baita ere gure hori egiten gara, baina bai badago askotan ez ulertzeko beraien nundi nola doa zen, beraiek jandutena ez dalako guk janduguna. Eta guk ematen dieguna, txikia da, etxeetan ere beste ritmo batean gabiltzalako, eta beraien tik horiek eta beraien emozio horiek ez dakigu momentu batean nundi nora dabiltzan. Baina hori daia falta dena kontatzeko, baina egia da politikoki goitik eta hezkuntza da tronkala, osea, enborra da, ez da kontatzen. Ez dago lekurik hori kontatzeko, eta horren idearik ere ez daukate. Ez dakigunak ez gaitu emozionatzen. Eta ez gaitu emozionatzen, ez dugu gogoan hartuko. Ez dago memoriarik. Horri buruz, dago beste memoria bat, beraiek daukatena eta eraikitzen ari diena, baina ez gure gatazka honen inguruan. Hori nahi nuen pixkat azaldu. Bai. Bueno, lehenik eskerrik asko, Samara, oso interesgarria eta iradokitzaia, zen ikustet, baita ere lekun komun batzutatik hitz egiten dugula, eta oso ondo hasi dezu esaten ez, gazteek ez dakite zer, gazteei hitzaia inporta, eta nik uste dut hemen buelta bat emateko balio digula. Esaten dut hau, niri beste arlo batean bada ere gazteekin lan egitea tokatzen zaitelako, eta beti haien defentsan ateratzen naiz, batez ere guk heldu bezala ditugun espektatiba horiekiko. Adibidez, guk hautsi ez dugun edo irauli ez dugun patriarkatua, orain zergaitik 10 urteko gazteek ez duten egiten, ez? Eta ni beti esaten dut, guri izpilu direlako, ez? Eta uste kasu honetan errepikatzen dela gora bat esateak ez zidanean ezer suposatzen, edo lasai esaten honean gaur zer suposatzen diran, nola justifikatu behar duan nire burua, eta uste horren erakusle dela gazteek daukaten nasmasa hori, ez? Gugan ere ez dakit, diskurso guzti horiek guregan daude, ez? Eta nik uste oso ondo ikusten dara hemen. Egia da niri gazteekin, beste gai batzuekin lantzera junda, askotan ikusten baren badute, esango ditorrela modu tontoa baino, radikaltasun bat zugan, askotan galdetu izan didatera etari buruz. Eta nik junitze egitera LGTBI gaien inguruan. Baina ikusi puntu bat badagoela, eta esan, oie, zu etakin, gora eta o no, tal, no? Eta esan, ostra, ni eskolontara txalde pasan ator, eta ez naiz botatuko, baina aprobetxatu hori onerako eta txarrerako, ez? Baina bai ikusi detela nire burua konversazioiek edukin nahi dituzten gazteak topatuz. Orduan, galdera eginen izun, aparte beraien diskurtsoa, beraien jarreraldean, badago ezagutza goze bat, badago haserreren bat aurreko belaunaldiarekin ez transmititu izanagatik. Ze percepzio daukate, ze lotxa eta bar daukate, baina haserre egon daitezke, ez, jaso ez dutenagatik. Eta pixkat igual beraiek zentruan dauden ez zurezean, entzun dezagun beraien, bagaletxe hori edo. Bali madute. Bai, egia da, eta hori ere baliozko emozio bat da, ez, oso legitimoa. Bai, egia da, nerea ikerketa kualitatibo bat izan da, 42 parte hartzaile izan ditut, orduan nik ezin dut esan
hau denik nolabait Euskal Herriko gazte guztiek pentsatzen dutena, eta gainera momentu horretan, momentu horretan 15 urte zeuzkanak, orain dauzka ja 22, orduan ja orain 15 urte dauzkatenek, ez daukat arrastorik, ze testu ingura daukaten. Baina egia da, elkarrizketatuen artean, bai, adierazten zuten, behar bada ez denek, baino batzuk bai adierazten zuten horrelako amorru bat, bai ikusten zuten kontzeptualizazio horretan, ez, lehen lerroa eta bigarren lerroaren kontzeptualizazio horretan, ikusten zituzten beraien gurasoak lehen lerroan egon izan balira bezala, eta ondorioz egiazko ezagutza jaso izan balute bezala, baina gero transmititu ez balute bezala, ez da. Eta nik uste badagola horre aserre punto bat, egonezin punto bat, baino aldi berean galdetu zezaketen, ze umedietako gehienek gurasoak dauzkate. Eta ez dute galdetzen, eta hor dago muga bat, ez? Besteen lurraldean sartzearen beldur hori, ez? Ni ez nahi sartzen, ze beraien mina da, beraien traumak dira. Orduan, hor bada bi narratiba mota. Bat, punkiagoa dena eta esaten duna, eskezuk daukazu ezagutza guztia eta ez diguzute zer transmititu eta zuen arruagatik orain gaude munduan galduta. Eta bestea pixkat onberagoa irudikatzen dituna beraien gurasoak traumatizatutako belaunaldi bat ez dela. Eta hori ere, nahiko, bai, ateratzen zen baita ere, ez? Klaro, esaten zuten, klaro, ze guk ez dauzkagu zauriak beraiek bezala, eta pentsatzen, helduen artean ere zauriak ez dakiz emate dauzkaten, baina, badaude, denetik handago, ez? Baina, nolabait, badagoen bezala begirada oso orokortzaile eta berdintzaile bat gazteen gainean, ez? Denak pasota batzuk izango balira bezala, existitzen da begiradat beti gora ere aurreko belaunaldia denak traumatizatu batzuk izango balira bezala, ez? Eta batzuk inkluso buelta ematen zioten eta esaten zuten galdetzen nienean, zuen uste zeintzu dira desberdintasun nagusiak zuen belaunaldiaren eta zuen gurasoenaren artean. Eta esaten zuten, gu justuagoak gara, ez da, ez gera inpartzialak, eta ez, kasilla gainetik jartzen bezala, baina, klaro, hortik. Bueno, azkeneko bat. Poza mate gola lehenengotik. Egunon Samara, ikusten da ikerketa guztiz pertinentea dela eta izugarrizko interesa sortzen duela belaunaldi transmisio horretan, ez askotan ez dakit zuzenean galdetzen diegun, baina agian jakin nahi dugu ez dakigu oso ondo nola iritsi. Ni galdetu nahi nizun labur, ea fikzioak ze paper jokatzen duen memoria historikoaren transmisio horretan, edo ea paperi jokatzen ote duen ere. Nik atal bat edo dikatu nion nolabait beraien informazio iturriei eta orduan hor galdetzen nien eremu desberdinei buruz, ez? Pixkate zure familian ze jaso duzu, hezkuntzan hitz egin dizute honi buruz, eta barrez, eta zati batzan komunikabideak eta baita ere kulturproduktuek zer ulertaraz izan dieten. Eta, partez izango da behar bada, elkarrizketak egiten hasi nintzanean 2018, egia da 2018tik egon dela dexenteko gorakada produkzioan, hori egia da momentu horretan oraindikan oso mediatikoak eta oso mainstream bihurtu den produktu batzuk oraindik ez ziren existitzen. Patria, azkenengo elkarrizketetan 2020an bai agertu zen, baina 2018an oraindik ez zegoen. Orduan zaila da hori neurtzen eta gero batzuk oso gazteak izanik, besterik gabe irakurri ere batzuten askorik adibidez irakurtzen, ez, liburuetan, eta filmak ere, lokalak eta eske oso gutxi konsumitzen dituzte gazteek, ez? Baina nik bai esango nuke, konsumitzen zituzten horien artean, bai hartzen dutela errelebantzia, ez dakit nola esan, gaindimensionatu bat behar bada, ez? Askotan dira, lehenbiziko narratibak xehetasun gehiago edo gutxiago zurbilarazten dituztenak iraganera. Naiz eta jakin fikzioa direla, baina inoiz ez badizute zertaz hitz egin eta batean irakurtzen duzu Patria, iruditzen zaizu horrekin japila badakizula, ezta? Edo ez dakit, edo batek adibidez irakurrita zeukan Joiesen egunerokoa bere gurasoek oparitu ziotela neska bati, eta orduan nolabait horrek baldintzatzen du gatazka guztiaz egiten duzun irakurketa, ezta? Eta, hor badago arrisku puntu bat, denek dakite fikzioa dela, baina aldi berean ez daukate kontrastatzeko bestelako alternatibarik, orduan
modulatzen du horrek asko diskursoa. Eta uste dut hezkuntzan ere pixkatori gertatzen dela, hezkuntzak aukeratu ditu gertakari oso zehatz batzuk konsensu sozial oso zabala daukatenak, eta horiek bihurtzen dira gatazka guztiaren errepresentazio, baina aldi berean eramaten gaituzte eskema oso simplistetara nola, baitez, ez dute hainbeste aberasten edo komplejizatzen eztabaida, baizik eta alderantziz begirada kontzentratzen dute 3-4 kasu zehatzetan, eta listo bukatu da unitate didaktikoa, eta bagoaz ez dakit meretzi garmendeko garrak ikastera. Orduan, bueno, nik uste dut fikzioak daukala potentzialidadea handia, baina dauzkala muga oso argiak batez ere adin talde zehatz batengana iristeko orduan. Bai. Vale. Bueno, hemen utziko deu, gero atxedenean eukiko deu gaur gaina luzexioa da, así que eukiko duzu tartea Samarekin gelditu bien galderak egiteko eta tertuliarako. Bai, astu zaite esatia, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, eman ikusi. Bueno, eta orain gazteetatik ezain gazteetara, orain hasiko dugu, ni ere adinekoa naiz horregatik esan dezaket. Orain hasiko dugu 3 ekimen gonbidatu diteu, aldez edo moldez gatazkaren memoria nolabait lantze dutenak, batzuk lokalak dira, beste batzuk fikziozkoak, eta 3ak duten berezitasuna, edo berezitasunetako bat da, justu, esan deten izlariak eta bertako partaideak 80ko hamarkadan jaioak diala, eta horrek jartze ditula, etaren azken urteak eta armagabetzearen testu inguruan helduarora sartutako belaunaldian, esango dugu. Beraz, hasteko, hemen dauzkau Ane Alberdi eta Onintza Legorburu, antzuolarrak dira, eta 2018an hasi ziren ikerketa antropologiko bat egiten herrian, pixka bat Euskal Gatazka garaikidearekin lotura harremana izan zuten protagonistak edo jendea elkarrizketatzen. Testigantza jasotzetik hasi eta azkenean liburu batean jaso dituzte emaitzak, hau ere uste lehengo urtean atea zala, eta hortxe daukezue aurkezpenean azala memoria josten gatazka armatua Antzuolan. Besteik ez naiz luzatuko eta... Bueno, egunon, eta eskerrik asko danoi gonbidapenagatik eta bertaratu izanagatik, gu Onintza Legorburu eta Ane Alberdi da, izan bezala 31 urteko bi gazte antzolar, eta gu 2018an hasi ginen pixkat ideia batekin memorian gaixa Antzuolan lantzekua, eta, hortik pixkat gaurko hitzartze honen izenburua, txikitasunetik memoria eraikitzen lehen pausoak Antzuolan, ez? Eta horri tiraka eta 2018an hasi ginoan prozesu horren, emaitza bezala, 2023an, juntzan urtean, aurkeztu ginoan eindako ikerketa horren, txostentxo bat, ero liburuxka bat. Dala memoria josten gatazka armatu Antzuolan 1998-2011. Helburu zeukana, Antzuolan gatazka armatuak sortutakoak ikertzia. Hortaz, guk gaurko gure hitzartzia oso aportazio xumetik egingo, herritxik eta herrixantzat sortutako proiektu batetik. Guri aritzeko gonbidapena luzitu zuzkunean, pentsatzen gina, antzeko proiektuekin
partekatu genioala tartea, eta bero susto pixkat eruan ginuan, baina, bueno, gure aportazio xumia itxera gatoz gaur, eta, bueno, gure prozesua kontatzera, ez? Gure asmoa da gaur, gure ideia hau nondik sortu jakun, prozesua zela eruan doun aurrera, eta horrek herrixan ze ondo hori xeuki daben, o zela eruan jundan aurrera azaltzea. Bueno, azteko, anundi sortza jaku guri ideia hau, ez? Esan gaike faktore desberdinak elkartu ziala guk proiektu hau aurrera etaratzeko. Lehenengo eta guretzat oso garrantzitsua dana, gure arteko laguntasuna ganda, gu umetatik lagunak ga, eta horrek eruan dozku, hainbat bizipen konpartitzera, hainbat espazio eta hainbat elkarrizketa eta usnarketa elkarrekin konpartitzera, ez? Guk bankun sensazio bat, gure belaunaldixak, Euskal Gatazka Armatuan ondarrak bizi sendituan belaunaldixa izen da, baina bai sentitzen joala eta horri buruz asko itzin dugu bison artean, sama bat sentitzen ginoan, motxila bat sentitzen ginoan, resaka bat, etzala gure belaunaldixana. Aurreko belaunaldixen erentzia bat sentitzen ginoan gure gainez, eta bizipen horretatik guk ikuste ginoan, gu bizitzen gebitzena izeberran punta bat zala, baina izeber hori oso sakona eta oso mamitsua zala bere fondo horretan, eta horri bueltaka pixkat sortu jakun grina herrixan gai honi heltzeko, ez? Eta aldiberian, esaten daun aldiberian, gure belaunaldixako, geuk behintzat, gure bizipenetatik sentitzen inoala, erentzia bat, o sama motxila bat, beste belaunaldi batzuna sana, aldiberian ikuste ginoan isiltasun bat belaunaldi ezberdinen artean. Eta horrek guri bai arduratze gintxuala eta eta maziko gerran pasausana ez gertatzeko, guk uste ginoan honei heltzen hastia eta honi bueltak emuten hastia herrixen, garrantzitsua zala. Hortaz, esan bezala hau, 2007 urtean sortutako ideia bat izen zen, eta orduan errelatuen gatazkaz asko hitz egitezan, memoriaz bebai, eta gu pixkat makro hortatik mikrora salto itxeko interesa geunkun, eta herrigintzako ariketa bezala, herrixa bide hontan ibiltzen hasteko grina horri impulso bat emuteko gogua geunkun, ez? Eta azkenik, guri ideia interesatzen jakume bai, gure ikasketetatik, honintzak antropologian egin ditu bere ikasketak, eta nik historian, eta akademikoki hau aztertuta, ikertuta geunkun gai bazan, baina ideia politxa pentsa jakun, ikerketa unibertsitaterik kanpo, bide bat eitzeko aukera bat zala, ez? Eta holaxe, ideia honenak eta txarrenak sortzen dian bezala, taberna bat ordu txikitzan zerbez artean, erabaki ginoan baietz. Honi forma munbigontzala, honi hau papel baten idatzi ginoala, sendotu ginoala proiektua eta erantzuelako udaletxean atia jo ginoan. Aurkeztu ginoan udalian guk egin nahi ginoanan zirriborrua, gure ideiak, gure naixak, eta udalak onartu zeban proiektua, eta alaxe 2018an hasi ginean martxan. Guk irudikatzen ginoan esan, herri memoria kolektiboa sortzen hastian Antzuolan, eta gu oso konstiente ginean, memoria kolektiboa ez dela gauza estanko bat, oinez da bilen gauza badala, orduan prozesu luze bat irudikatzen ginoan, o prozesu ireki bat irudikatzen ginoan, hau plazaratu ginoanean. Baina prozesu hortako lehengo harrixa izango litzake aurreko urtean aurkeztu ginoan ikerketa, ez? Hortaz, memoria kolektibo hori sortzen juteko herrixan, udalakin batera lehenengo enginuan izen zen jubilatu talde batekin, talde memoria talde bat sortzea, memoria lantzen jungo zen talde bat sortu ginoan. Zan bezala, talde honek bi helburu nagusi zeuzkan, alde batetik
proiektuan, ingo zan ikerketa proiektuan laguntza emutia, herrixan saretze bat izetia, erabakitzea nor izango zan elkarrizketatua, nor jarriko zan harremanetan pertsona horrekin modu egoki baten eitzeko, ez? Pixkat saretze hori itxia eta kolektibotasun hori emutia proiektuai, eta memoria hausnarketai, eta bestalde, belaunaldi arteko lantalde bat sortzia gai honen inguruan. Behin jubilatu talde horrekin, pixka forma emunda ikerketiai, herrixan aurkezpen bat enginuan, proiektuakin hasi aurretik, aurkezteko zer zan guk egin nahi ginuana, esan bezala, herri memoria kolektibo hori sortzeko parte hartzea, herrixan parte hartzea ezinbestekoa zen, eta hortaz, hori bermatu nahi izeteko eta proiektua herrixai aurkezteko, aurkezpen egin nuen. Aurkezpen horretan azaltzen ginuan, eitzen agindu jatzen ikerketa proiektua lehen herrixa izango zala prozesu guzti hontan, eta gu prozesu ireki bat irudikatzen ginuana, behin ikerketa bukatuta, eztabaida espazio batzuk sortuko zianak, memoria talde bat sortuko zana, gai hau lantzen juteko. Spoiler bezala esango zuet, gaur-gaurkoz bakarrik liburuxka dago lantzolan. Gero sakontzen. Eta gero aldi berian, ikuste ginuan, herri izan aurkezpena egin da, hori beroi, ariketa hori bazala ja eraldatzailea, zala lehen aldixa espazio publikoa okupatze zebala gai honek herrixan, eta herrixan parte hartzea eskatze zebana publikoki, eta hori bera ja bazala eraldatzailea, o bazala, aldaketa bat bere hortan. Eta ikerketan zentrauta, zehazki, guk 2018an enginuan hasi ginean ikerketak, bazeuzkan bi helburu zehatz. Alde batetik, gure lehenengo helburua zen, Antzuolan Euskal Gatazka armatu modernoak kaltetutako pertsonen erregistro kuantitatibo bat sortzia, hau da, zer gertatu zen Antzuolan jasotzia, eta bestalde, zer gertatu zen horrek, kualitatiboki nola eragin jaon herrixai eta herritxarrei jasotzea. Horrek zian gure ikerketian bi helburua. Eta metodologikoki hori aurrera eruan alizeteko guk erabakin joan zuzeneko testigantzak jasoko ginutzela eta bi teknika erabili ginutzen. Alde batetik bakarkako elkarrizketak egin ginutzen, 25 bakarkako elkarrizketa, horretatik 9 emakumeak izan zian eta 16 gizonezkoak, eta adintartea 23 eta 86 urte bitxartekoa izan zen. Eta bestalde, 8 talde eztabaida sortu ginutzen herrixan. Talde eztabaidak etzian izan zian 8 talde eztabaida, baina euren artean ez zeuken kolektibo eta ezian ezagutzen kolektibo bezala, ezian rekonozitzen kolektibo bezala, guk sortutako kolektiboak izan zian, adibidez, gazte mugimenduan, belaunaldi ezberdinetan, kolore ezberdinetan, ibilidan jende bat, bildu ginuan, sindikalgintzan, belaunaldi ezberdinetan, kolore ezberdinetan, ibilidan jendea bildu ginuan, edo Espainiar estatutik belaunaldi ezberdinetan, migratuak izendian pertsonak eta Antzuola heldu zian pertsonak bildu ginutzen, ikusteko pixkat, zela zeharkatu dituan, gatazkak, kolektibo horri, eurei, ez? Eta, esan genke orokorrian, ikerketiak zeuzkan bi helburu honek bete diala, guk gure eskun eta ukiditxun baliabidiekin sortu dula erregistro kuantitatibo bat eta kualitatibo bat, eta batez bez, lehen esan bezala, ipini dulako lehenengo harrixa zelabaitz herrixan gai hau lantzen juteko eta isiltasun hori apurtzeko eta berriketan hasteko, ez? Baina, gabeziak beuki ditu proiektuak eta horrek honintzak aurrerago aurkeztuko ditu. Hortaz, guk gaur aritzek ala eskauta pixkat aurkeztera gatozena da, prozesua nundi sortu dan, zela izen dan, zela bizi izen daun, zer ikasi don guk prozesu ontatik, eta ez dugu hitz egingo zuzenian txosten horrek euki dituen emaitzaz, baizik eta prozesua bera eta horren ibilbideaz, eta oino nintzak sakonduko da hortan. Bale,
prozesua, ero pixkate gure ikerketian nondik norakoak, ero hanek esan daben bizipen horrek ordenatzeko ero, bi galderan baitan ordenau dugu gure aurkezpena. Batetik, ze lortu dugun ikerketa honekin, eta bestetik, zer ez dugun lortu. Oso valorazioko bi galdera basiko konturatu ganak iteke geunskula gure buruai. Iteke geunskula gure buruai modu ordenatu baten, igual, berriketan indagenkun asko, eta asko emaitzan inguruan, ikerketa txostenan inguruan, ze gazigo zola gauzkun, zela, hau penia honekin ez dakize bestia. Baina ez geunkun inda, ariketa zintzo bat, benetan lorpenen inguruan, eta herrixai behirako lorpenen inguruan, eta lortu ez ditounen inguruan. Pauso bat bezala, uste dugu, lehengo pauso bat emundola eta lortu doula gerturatze bat, lehen saiakera bat, eta hanek esan daben espazio publiko horretan gaixa kokatze bat. Beste barik, jakinda, lehengo pausoa dela, gabezi askokin, eta hori dana, baina lehengo zaola. Gero, harri horrek berriz baten hartu bikoa dena, eta zetik, uste pen publiko horta jubilauen taldiak indain ginoan, eta hori talde mailoan jende, eta hori areto txiki bat antzuela, baina jende asko zegoen antzuela izeteko, eta horrez eta ginoan, jendia bauka interesa, bauka goua, bauka zegoze ez. Eta bestetik, konturatze ginen, itzilen azteko, bai elkarrizketak eta bai elkarrizketak eta talde eztabaidak, gero hortik horrentzundako kontuak eta analizizain eta txosteneratzeko, baina bai ikuste ginoan bere horretan, horrek beak, gauza batzuk aldatze zituala, ez? Aldatze zituala jende batek momentu horretan izendatze zituala igual lehengo aldiz gauza batzuk, eta izendatziak beak aldatze zebala personian ikuspegisa erosea, eta bestetik, izen zan ariketa bat, nik uste dut oso, jendeak oso zintzoki itzite zeban gaina, izotezian, goiz pasak, atzalde pasak, udalak emun zauzkun olako kulturretxo baten gelatxo batero, eta han juntatze ginen, da igual, jende batekin 3 ordu terdita egote ginen berriketan orduan, esate ginen, berriketan ikia bakarrik, ja, badala, zea bat, ez guri kontatzez oskuelako, ez dakizelako anekdotak, hau inoi etxak kontauta, ez entzu horretan baizik, eta erak izendatu itxezelako, eta lehenengo aldiz kolokatzez zialako, ostra, hau pasau jat, ez? Kontzientzia hartze hori elkarrizketan bertan. Eta, hirugarrenik, saiatu lanian emuten errelato batzui garrantzia bat, erdigune bat. Ja, Samarak behontxe aipatu dago, ez? Eta pentsatzot atzo bai maiderrek eta baita olatze be, erdigunea bazterrak eta abar, saiatu errelato danei legitimidade berdina emuten. Eta hor, bi zentzutan saiatu ariketa hau iten. Batetik, normalidadia anormalizauaz, eta normal eta anormalitzak sortzen daben zehakin, baina hau, elkarrizketa baten, persona batek esatez duzkun, eske bizi izenga normalidade baten guztiz anormala izen dan, atesan ginoan. Klar, eske horrek, esaldi horrek beak, gauza asko esaten ditu, ez? Eta igual jendiak, elkarrizketetan, jendiak esatez ebanean, hau ez dutzuek kontauko, ze honek ez duko importantziaik, ez? Eta, bai, kontau, ze, karo, zuk dakutzun bildurra guardia zibilei, seguramente kuenkako persona batek ez dauka, ez behintzet arrazoi berdineatik. Orduan, guazen hori beste leku batetik ikustea eta hori anormalizatzea kakotzen artean. Eta gero, bestelako sujetu batzui, ordura arte behintzet, ointxe arte behintzet, sujetu kategoria ez da denak euki, saiatuga eren errelatua ekartzen eta bizipenak eta abar. Eta bai konturatu ginen lanian bertan dago oso politia izen zen, familia egitura ezberdinen kontua. Gatazkak ahalbidetu da dela eta beste erremeixoik ez dalako egon, familia egituren aldaketa bat. Eta hori bai nahi izen du bere horretan hola plasmatzia, ez? Antzuola moduko herri baten, gehiengoa familia nuklearra dana, gatazkan eraginez, beste delako familia eredu batzuk sortu dira, eta hori nahi izen du ekartzia, ikerketan konturatu ginelako, eta hori be errelatuan baitan sartzeko. Gero, maila personalauan, ikuspegi aldaketa bat eta gure buruan kokapen batero ahalbidetu osku ikerketa honek.
Antzola moduko herri bat, bueno, ez du aurkeztu, Antzola Gipuzkoan dagoen 2000 laguneko herri bat, da, herri txiki bat, eta, karo, guk indou elkarrizketak eta talde eztabaidak, guk aurre iritzi pila badaukun jendiakin, batzuko hobeto jauztakuna, beste batzuko kertxua, bueno, hor eraikitako zea batzu daena, eta bestiak gurekiko, klaro, gube Antzolan, jende dana daki zein gangu, zeinekin potatzen du, nun zela, osea, hori dana. Orduan, hori dana aldatzen, ero esan dugu, ostra, bale, bueno, gauza batzuk entenditzen eta herrixan logika batzuk ulertzen be lagundu osku ikerketia beak. Eta gero gure buruan kokapen bat, historia batzutan, nune ongan gu, ez? Leku, osea, ikertzaile moduan gerturatu ga, baina gero oso personia izen da interpelaua bezala. Hau da, adibidez, gure adin bueltako jendia, akordatzen naiz elkarrezketa bat oso politia izen zala, zoeko zinegotzi bat eta bizkarzainekin bizi zana, haren alabiago, baino 2 urte gaztiagoa. Karo, arok kontatzen zituanean, eskolako burlak, gu nun genden. Gu seguramente genden burlen banduan. Eta hori, eta norbean burua hor kokatzea, eta ariketa hori, guretzako izen da, ariketa potente bat, eta ikuspegi aldaketa bat eta kokapen aldaketa bat. Eta gero, elkar errekonozitzetik ero saiatu. Hori zeituan konturatu ginen, markaudien bi ertzak, ero sortu dan bi banduen zea hori, gero benetan, kontakizunak, ero guk ikerketian helburutzat geunkun, ondorio horrek, gatazka geukituan ondorio horrek oso antzeakoak izen diala, termino bizipen emozional eta olako dan. Gero igual, gauza material batzuk aldatu iten dira, eta kausak be aldatu iten dira, baina ondorioak nahiko antzeakoak izen dela, eta hor saiatu ga elkar errekonozitzetik. Eta zen reston lortu, hauz desberdinak barnebiltzia askoz erreza baliauga abertzaletasunetik gertu daon jendiana, bestelako abertzaletasunetik kanpo kokatzen den jende bat baino, eta uste dugu hor bada hola lan bat iteko, eta horregatik guk lehengo harri bat ipini dugu, baina harri hori be ondio oso moldeagarria da, eta hor errelato diferentia falta dira, eta hitz diferentia falta dira, eta gero jarraipena emutian asuntua, guk hasieran gongun kriston ideia, prozesua, baina, gero, bizitzak egon gaitxu beste leku batzutatik, honekin jardun ginuan, udalak diruz babestuta eta urte bete, baina gero, beste lan batzuk topa behar zinditu, eta holako gauza batzuk, eta orduan ezin izen jau jarraipenik egumun, guk irudikatze ginuan, eztabaida foro eta kontu horre danekin. Orduan, gaurkoz, prozesu hortako lehengo emaitza moduan ero irudikatze ginuana, bada emaitza bakarra. Eta belaunaldi irakurketa moduan, ero gatazka armatuan izeberran punta hori bizi zen daben uste dugu, gazte bezala zubixak erreztu geizkiela, eta gu bai, eta oso azarretik bizi ginuan, Samarak esatezeban ilegitimidade hori, jendiak elkarrezketetan igual, baina zuek hau ez duzue bizio, baina despresioak inbezela, eta gero konturatu ginean, horrek beak, emute eskula zubilana ikeko albidadia, osea, horrek beak kanpoko, gauza batzuk ez bizizetia, ez egotia hor herriko plazan momentu horretan, emute eskula beste leku baten kokatzeko aukeria, eta hori bea aukera bat zala. Gero, transmisioan etenik ez egotia gu bagenkun bizipen bat kezka bat transmisio ezakin, eta transmisio horren etena eseotia guk bermatu genke, inkluso transmisore lana ingeinke, gube agente bilakatu genke hemen, belaunaldi ontakoak, modu baten beste baten, eta bestetik belaunaldi ontakoak izetia eta izeberran puntia bizi izetiak, baina ez izeberran beste alde guztiak, emute osku ikuspegi bat, hau da, puntia bizi zen dugu, eta nik badakit, gu badakiu, Antzolan gauza batzuk zela operatzen daben, eta hori ulertzeko badauko gaitasuna, baina gero emute osku distantzia bat, beste gauza batzuk ez bizi izena, eta antropologian esaten da, estrañamiento hortatik behitzekoa, eta ikuspegi bat, esateko, koño, estrañatzeko gauzekin, ero gauzei anormalidade horretatik behitzeko. Hori eskaintza euskula gure belaunaldixak.
Eta hause esan, ez dakit arrapaladan ibili gano zer, mila esker danoi eta galdera ikusi ze baldin bakitze bai. Eskerrik asko nintzatan, bai, nintzak esan duen bezala galderaik baldin badago, tartetxo bat badaukegu. Bestela nik bat badauket. Bale, barkatu. Esan. Oso gauza zehatza galdetuko dute, baina bakoitzak bere obsesioekin eta uste dut atzo Olatzek hitz egin zuenean atara ezen gai bat da ere ez airetasuna eta gatazkak horren zela irasa ekarri duen, ez? Orduan familia ezberdinak eraikitzeko ez ateak ireki direla esan duzu eta ia horretan pixkat gehiago sakondu nahi aldu zuen, ez? Niri bereziki interesatzen zaidan gauza da familiak dezentratzea edo hori egin behar dugula uste dut, ez? Eta uste dut gatazka politikotik gauzak ikasi alditugula, ez? Gertatu da Gartzelan zenolako aidetasun sareak sortu diren eta baita Antzolan. Orduan, horretaz zerbait gehiago esateko baldin baduzue eta mila esker, asko interesatu zait eta aurkezpen. Gu berez ez genkun gai hau zentraltzat bezala. Abiatu ginen, beste zorretatik, ero esate ginoan, hemen zuzenian, ez ja kartzelan da honan bikotekia, ez Antzolako kasua zan, basarri baten bizizian bikote bat eta eren seme-alabak eta Bergan bizizan anai bat eta bikote bat eta horren biumiak. Bergakuen bisak atxilotu zituen eta karo, honek, junbiarri zen zian, ume bat, 4 hilabetekoa eta beste bat 2 urtekoa hartu eta berga, bestela hartze zebelako. Eta karo, orduan, hor konturatu ginen. Karo, guk hor Antzolako andra honi, ikian egontzan emakumien ikuspegi hortatik, ero esateko, hone bedukiko hau ze esana, ez? Horre, zea. Baina gero konturatu ginen, karo, sistema oso bat aldatzen dela eta bizi izeteko modu oso diferentiak eraikitzen diala. Batzuk ikusi duna jarraikorrak izan diela, adibidez espetxeratze kasutan eta, familia hola bizi zen zen hainbat urtean, ero, familia ama bakarra naiz eta izi zen gero praktikan badianak eta hor amandre eta abarrak beste generazioak zelako inkluso etxe berdinean generazio diferentiak bizizetia hori lagundu alizeteko eta abar eta gero beste sare batzuk, beste familia olako krakra batzuk oso puntualak, zienak atxiloket eta momentutan eta hor bai oso modu organikoan, etorri gure etxea, egon gure etxean, egon hilabete gure etxean, oso zeetan, da nik uste dut horrekin topau ginen esan ginoan, baina hemen ikasteko, zuk esatuzun, ikasteko zea asko dauko eta posible dela beste erabatea eta beste modu baten ikia gauzak eta hori oso polita izen zen. Beste galdera labur bateako tartetxo bat. Bai. Natorro pixkat nini egitea, bale? Oso polita, airetasun berriak, uste hitzeiten egeregoan solidaridade sareetaz, baina horretero patriarkatuak nola funtzionatzen duze? Igual emakume horientzako berria baino igual lan gehiago za, besterik gabe. Bale, tipo zaintza eta zehortan horti bidatu zuen pixkatera ez, supera daunago, haustearena, familia nuklearra eta zabaltzearena, baina hor nork eraman duen guzti horren karga bidatzen badegu, ez zaiten berria iruditzen. Takit, nola ikusi duzuen. Bai, hor... Asko gustatu zaitan zuelako dana, benetan. Hor bai, ikusi dula, gauza batzutan bai dala berrixa, eta lagunak adibidez jokatu da dela papel bat, ero inkluso gurasuen lagunak, ez dakit, ni negre gurasuen etxea ez naiz juten ez dakizela, eta hor bai sortu zian sare batzuk, eta lagun sare batzuk eta bar,
baina igual bai puntualauak izen dianak, ero momentu oso kritikotan da oso kritikoa da, goizeko lauretan baldin bator bat eman etxea junin binaiz, zentzu hortan, eta hor bai planteau dia gauza berrixak, baina gero ezagutzen emakume hau gehatu zan laumekin zaintza zeukan, eta etxea sartezan diru sarrera bakarra zan, bere gizonan soldatia, orduan, gastu ekonomiko izugarrixa, eta laumen zaintza, bi ziala edade igualekoa gaina. Eta batek zeuzkan 4 hilabete eta bestiak 6, eta bestiak 4 urte eta 5. Orduan, karo, eta gaina ez aldatzeko gauzak, bik antzuelan eskolarizatzen zian, da beste, bi bergan. Ez aldatzeko bakoitzan realitatea. Pues claro, lan importante bat eta kotxean 1500 buelta. Bai, zentzu hortan, patriarkatuak usteot operau da bela, berdin, ero askoz gehiago ez dutzen. Bai. Bale, sentsazioa daukat, gauza interesgarri jartzen hasten danen eten beharra duketela, baina lehen esan duten bezala, gero atxeden tarte handixoa daukagu eta honintza eta gana ere hemen ibiliko die. Hortun txalo bat emango jau eta eskertuko jau. Bueno, Julen Díaz de Argote, Gasteiztarra da, arkeologoa, okorrezpanao, eta Gasteizen 1976ko lehenengo martxoak 3 elkartean, eta handik ezagutu izan du Gasteizko martxoak 3 memoriagunea, eta gaur egun justu memoriagune hortako proiektu arduraun gisa egiten du lana. Beraz, esperientzia hortatik hitzegitea gondiotu du, eta beste gabe askar zure da hitza. Vale, mi esker udako Euskal Unibertsitateko saio honetara etortzeagatik, eta esan duen bezala Julen Díaz de Argote naiz, Gasteiztik nator, eta pixkat nire helburua da lehenik eta behin pixkat ezautzen ez duzuen entzat edo testu inguru bat azaltzea pixkat segertatu zen 1976ko martxoaren 3ko sarraski horretan Gasteizen. Gero ere, nolabait azpimarratzea edo azaltzea martxoaren 3ko elkarteak urte luze hauetan egindako lana, memoria gara elkartea zelan sortu zen, komentatu dugun memoriagune hori sortzeko lana edo hartu zuen elkartea, eta amaitzen joateko, pixkat zertan gauden, zertan gauden lanean gaur egun, memoriagune hori sortze aldera, eta amaitzeko, eta pixkat jardunaldi hauen edo gaurko egunaren tematika horrekin bukatzeko, pixkat gogoeta batez memoria eta martxoari euko memoria eta gazteen arteko lotura horretan. Datu, historiko edo demografiko batzuk emateko, lehenik eta inkokatu behar gara, 40ko hamarkadako Gasteiz horretan, Gasteiz herri handi bat zen, garai horretan, 50 mila biztanle ingurukoa, eta, askunde fase izugarri bat izan zuen, demografikoa eta urbanistikoa, bertan ikusi dezakezuen bezala, eta heldu zen izatera, gaur egun ezagutzen dugun Gasteiz, Lakua, Zabalgana eta Salburuako auzoak enduta. Honek ere, populazioaren ikuspegitik erain zuen aldaketa izugarriak bizitzea bertan ikusten duzuen, 50ko hamarkadan, 50.000 pertsona zituen Gasteizek, eta 1975 heldu zen 130.000 biztanle izatera, gehien bat, garai horietan, Gasteizen bizi zen jendearen gehiengoa ezen Gasteiztarra, beste leku batzuetatik etorria zen, eta Espainiako estatuan izan zen demografikoki gehien hasi izan zen hiria.
Beste alde batetatik, Araba bazen oso leku nekazaria, abeltzaina, ez, lehenengo sektorean oso zentratua, baina denboraekin industrializazio batetan, eta pisu horrek erenetatik bertara industrian sortzen ari ziren industrian eta enpresetan lan egitera. Urtarriletik zeuden greban langileak eta gertatu zen 3. edo ez. Ez bakarrik hori, baizik eta ja lehendik zegoen bat 1972ko Michelingo grebatik justo martxoaren 3an egun egiten zituen Franco diktadorea hil zela, inflazio handia, estanflazio terminoa, askatasun falta eta guztiok ezautzen dugun erregimen frankistaren ezaugarri guztiak. Martxoaren 3ko borrokek izan zuten induargunetako bat zen haustura argi bat zegoela ez erregimenarekiko. Momentu horietan legala zen sindikatu bakarra, sindikatu vertikala zen, eta langileek hasieratik apurtu egin zuten sindikatu horrekin ez, asambladetan nahiko oso borroka horizontalak izan ziren, hasiera batetan enpresetan biltzen ziren modu asamblearioan, eta gero bazauden batzorde representatibo batzuk langileek aukeratzen zituztenak, eta hauek ziren ugasabetekin eta negoziatzen zutenak. Baina izan zen guztiz hausturaren aldeko apustu bat, eta erregimenak ere bere momentuan holan hartu zuen, ez? Esan bezala aurretik bi greba egon ziren, eta horrela heldu ziren langile guzti hauek martxoaren 3ko greba egun horretara. Greba egun horretan bertan lehenengo manifestazioak egon ziren goizean Avenida del Generalisimotik, gaur egungo Avenida kaletik, eta hor egon ziren lehenengo istiluak eta lehenengo bala zauriak, emakume bat zauritu zuten bakale horretan lan egiten zuen pisu batetan, eta bala bat sartu zen leihotik, eta bere izan zen lehenengo zauritua. Gero arratsaldeko 5 zegoen deitua Zaramagauzan, San Francisco elizan, asamblada bat arratsaldeko 5. Ja lauterdiak aldera polizia inguratzen hasi zen, ez? Eta, bertan zegoen jende guztia elizara sartu eta poliziak ekin zuen, kanpoan zegoen beste jende guztia sartu ahal izatea. Abisua eman zen eliza hori desalojatzeko, barrukoek esan zuten ezin zutela hori desalojatu, 4.000 pertsona zegoelako barruan, eta poliziak inguratzen zuen, ateratzen baziren hori masakre bat izango zela, eta hasi ziren eliza gaseatzen, jendea hasi zen alzuen moduan elizatik irtetzen, eta bertan izan zen jotzen balaz eta tiroak botatzen hasi zirenean, eta pixkat erantzuna izan zen egun horretan bertan 3 eraildako egon zirela, enetan beste 2 pertsona hil zirela, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda. Horretaz gain, martxoaren 3ko sarraskia nola izalatzeko, Espainiako estatu osoan deitu ziren manifestazioak, eta martxoaren 6an Tarragonan Juan Gabriel Rodrigo Nafo erail zuten, eta basaurin martxoaren 8an deitu zen greba euskakin. Uste dugulako memoria badela bizirik iraun behar duen termino bat, bereziki martxoaren 3an. Ez dela memoria enkapsulatu bat izan behar, baizik eta gaurkotasunez eraman da, bizirik iraun behar duen borroka bat dela. Eta guk bai egite dugula sekuentziazio bat, uste duguna nahiko ondo aztertzen duela martxoaren 3arekiko gertatu izan diren gertakari batzuk,
hasieran 76tik 83 arte zegoen nolaiteko debate batez erreforma eta austuraren artean, zer inbersen erregimen frankista hauteskundeak irabazi zituenean edo nolabait onartu zela erreformaren garaipen bat, eta geroago ikusiko dugu honek baduela eragina martxoaren 3ko martxoaren 3ko hainbat esparrutan. 2000 urtetik 2010 lehenengo pertsonatik edo kolektibotik idatzitakoak, informeak ere egin dira, eta pixkat oso anitza da martxoaren 3ko kontakizuna liburuetatik aztertuta, ez? Azken aldian ere genero ikuspegitik eta ikerketa batzuk egin izan dira, baita ere, igual pixkat hainbeste ezautzen ezen esparru horretan ere nolabait lehen planora eraman izan duena, ez? Eskutuan zegoen lan eta saretze guzti hori. Baita ere, kulturgintzan, berdina, ez? Bai 76ko irudiekin, bai azken aldian dokumental asko egin izan dira, musikarekin zerikusia dutenak, ez? Adibidez Luisiakekin eta Campanas Amortzekin abestiarekin zerikusia duen La Revolta Permanente dokumentala, nahiko, ito bat markatu zuena dokumentalen arloan, eta kulturgintzan ere, nolabait bere biziko garrantzia izan zuen publiko orokor batentzat edo zineman eman zen Vitoria 3 de Marzo pelikula, ez? Bai suposatu zuela, ezautzen zuen jende askorentzat edo nolabaiteko lehenengo hartu eman bat izatea behintzat. Eta ere garrantzitsua izan zen Gasteizko herria asko inplikatu zelako, ez? Bertan parte hartzen, zuzendaria goratzen dut ere esaten zutela, pizka jendea gora etorri zela eta grisa kolpatzen hasi zela eta historia zela holan, baina bere sentitzen eta bertan parte hartzen, aktibo izaten. Eta nolabait ere martxoaren 3ko elkarteak lan handia egin du martxoaren 3ko musikarekin, Campanadas Amortze hasi zena, ez? Luisiaken abesti eder horrekin, eta nolabait amaitu edo zena 2023ko manifestazioan bertan Zugea gara abestia aurkeztu zenean, naiz eta azken asteetan edo jaso izan ditugun beste bi abesti. Guztira, hau ezkirago beste bi falta dira, baina 43 kanta egin izan dira guztira martxoaren 3ari buruz edo martxoaren 3a aipatzen dutena. Hemen ere polita da generazio bakoitzak baduela bere abestia, ez? Zaharrenik Campanadas Amortz nire adibidez bada betagarrirena, eta supongo etortzen direnentzat ere izango dituztela beste referente musikal batzuk. Eta hemen duzue pizkat lista guztia, eta pizkat lehen aipatu dugunera bueltatuz, ikusten da nolabait ere sekuentziazio historiko horrekin zerikusia duen zerbait dela, ez? 76 inguruan, 82 arte abesti asko egin izan zirela, baina gero utxune izugarri handia dago 2000ko hamarkadara arte, 2006 arte batik bat badago askunde handi bat, eta batez ere azken fasean ez 2018tik eta baiaia urtero abesti bat baino gehi ateratzen da martxoaren 3aren inguruan, ez? Gainera oso anitzak termino musikaletan ikusi dezakezue hobeto, ez? 2013tik gaur egunera arte baiaia gazta horren erdia produzitu edo sortu izan dela, eta gaur egun ere oraindik ere holtzetan ere ematen dela ezberdintasun oso handia, ez? Gizonezkoen eta emakumezkoen artean abestien sorrera horretan. Bestetik,
nahiko handia da martxoaren 3ko elkartean, ez? Bai manifestazioetan, bai bizita gidatuetan eta bar, lan handia egiten da ikaste transmisioa. Hemen ikusi ditzakezue nolabait martxoaren 3ko bizita gidatuek daukaten izan duten askundea, ez, pandemia dela medio baita ere, baina bueno, aurten ere justo borobiltzen ari gara azken datuak, eta aurten ere nolabait handitu egin dira, gorantzoan joera argi batetan, eta baita ere justizia edo impunitatearen aurkako borrokan, batez ere Argentinako kereiarekin eta Martin Villaren aurkako inputian berezi bat jorratuko zuena San Franciscoko Eliza, Zaramagako Eliza hori, memoria zentro bat eraikitzea, eta hori dela eta dinamika handia eta dinamismo handia izan duen elkarti bat izan dela, hitzaldi askorekin, hartu eman askorekin. Hauek dira egin izan diren aktibitate guztiak, zentratu nahiko nuke batetik egin genituela jardunaldi batzuk memoriak, espazioak eta kolektiboak lantzen zituena, ez ikusteko pizka diseinu bat egiteko ere nolabait gaurkotasunera eraman ditzaketen diskurtso batzuk landu nahi genuen, eta gaur egun erarte datorren hildo hori jorratu nahian eta gaurkotasunera ekarri nahian ere problematika hori. Hortik ere, sortu zen liburu bat, ez, memoriak, espazioak eta kolektiboak izena zuena, pixkat diseinu hori egin nahian, eta baita ere sortu da dikotomia bat, ez, batetik instituzioak, berandu heldu direla honetara, baina, apuntatu izan direna baita ere, ez, baduzue hor argazki marabilloso bat kriptan, Eusko Jaurlaritzako udaletxeko eta Arabako Diputazioko eta apespikoarekin pixkat protokolo hori sinatu zutena, ez, hasieran esaten ziguten ezinezkoa zena bertan baliotu izan zuten, eta bestetik bai martxoaren 3ko biktimak edo lortu izan zutela hor ere agendan kokatzea eta lortzea espazio hori aurrera eramatea, bai eta hitzarmen bat lortzea oso garrantzitsua izango zena, gaur egun egiten ari dugun lan hori egin ahal izateko, ez? Nolabait mai bat sortzeko egonkorra izango zena instituzioen eta biktimen artean elkarlanean lan egiteko. Hori dela eta, pixkat modu laburrean sortu izan egin ditugun edo egiten ari dugun lan guzti horren artean, hasiera batetan inventario lan batzuk egin izan ditugu, ez, martxoaren 3arekin zer ikusia duten liburu guztien inventario bat eta aldizkari guztien inventario bat, 108 liburu eta 55 aldizkari momentu zeren eta oraindik geratzen zaigu batez ere aldizkarietan lan gehiago egiteko. Eta bestetik, beste inventario batzuk, biktimenak eta objektuenak, ez? Biktimek edo jaso izan dituzten edo gordetze dituzten objektuenak. Eta, biktimen kasuan ere zentratu nahi genuen, non jaio ziren, non bizi ziren momentu horietan, zertara lan egiten zuten, ea militantziarik zuten momentu horietan, ea gerora militantziarik izan duten, ez nola egiteko datu base bat sortu aldera eta konparatzeko gerora beste ikerketa batzuk baliatu ahal izate aldera. Hor ere, doaitzan edo jaso izan ditugun objektu nahikotxo daude, hasi besterik ez du egin, baina doaitzan eman ziguten vietnamita bat, ez, momentu horietan fotokopiak eta notiziak ateratzeko tramankulo hori, gehien bat fabriketan edo. Baita ere libreta bat balaz zantzu bat duena, horrek oztopatu zuelako pertsona bat bala zauritua izan langileen bileren akta batzuk, apaisek eta gordetzen zituztenak, baita ere material judizial asko, horrean jartzen duten dokumentuak direlako. Eta ja amaitzeko, minutu batetan, nola egiteko hausnarketa badela gazteekin gaur egun nahiko ondo konektatzen duen memoria espazioak implikatzen edo politizatzen edo,
Romaldo Barrosoren adinarekin implikatu nintzela gehiago martxoaren 3ko elkartean, eta gaur egun Pedro Maria Martínez Ocioren adina badudala, ez? Asko konektatzen dute asamblea horretan, bertan egon ahalko zirela, orain dela ia 50 urte ez, momentu historiko horretan. Badago konexio oso fuerte bat baita ere, martxoaren 3ak urtero presentzialidade handia duelako kaletan, ez? Jakin izan duelako konektatzen atzoko eta gaurko borrokekin, ez? Ez bakarrik martxoaren 3ko manifestazioa ez da bakarrik gogoratzeko manifestazio bat, baizik eta gaur egungo lan gatazken eta arazo sozialen adierazleetako bat, ez? Urtero berritzen da mezu hori eta gazteek ere baute presentzialtasun bat eta antolakuntzan parte hartzen dute. Ere oso garrantzitsua da, martxoaren 3ak egiten duen lana, transmisio horretan, ez, eta lehen Samarak aipatuen eraztunen horretan ere haiek sentitze dutelako, bere momentuan haien gurasoek, baina gaur eguni haien aitona monek, ez, Gasteizen edonork, garai horretako edonork badaki non zegoen momentu horretan, ez? Badaki elizaren barruan zegoen, kanpoan zegoen, laguntzen zegoen, gero hiletan egon zen, eta nolaiteko transmisio hori oso gertutik heldu zaie, ez? Badelako baita ere memoria bat, memoria migrante bat dena, batetan memoria feminista bat dena, ez? Saretze guzti horren diskurtsoa heltzen zaielako, lan baldintzen hobekuntzaren eta askatasunen aldeko borroka batzuk direlako, eta nik uste haiek nahiko gertu sentitzen dutela eta nahiko erraz salto klik hori egite dutela, ez? Haien memoria, haien gaurkotasunaren eta 76ko memoria horren artean. Beraz, honekin bukatzen dut eta eskerrak emate, eskerrik asko. Osondo, eskerrik asko, Julen. Berriz, inor galderaik edukiko balu, beso altxa eta... Inorrez. Lortu duzuen gunearen implikazio ezina ekin ez egina, argazki politakoa. Noraino proiektu horrek desaktibatu ditzaken konexio sortzaile. Ze garapena ikustu zuen kontraksan horiek instituzioi botere horrek noraino memoria lapurtuko du. Hola, garbi esan da. Depende hori baldintzatzera zenbatera heltzen garen, pixka bat, horregatik ikusten genuen oso garrantzitsua hitzarmen hori lortzea, ez? Nolabait, ez dut azaldu denborengatik, baina fundazio honek patronatu bat izango du, patronatu bat zeinetan memoria elkarteek, bai martxoaren 3ko elkarteak, bai memoria garak nolaiteko boska anekdotiko bat izango duen, ez? Zen eta udaletxeak 3 boska izango ditu, diputazioak 3, apespikoak 3, eta Eusko Jaurlaritzak 3, eta memoria elkarte bakoitzak 2 izango dituen. Horregatik ikusten genuen oso garrantzitsua zela hitzarmen hori sinatzea, ez? Nolaiteko gure presentzialtasuna bermatzeko eta bertan lekua izango duten diskurtsoen eraketa prozesu horretan eta materialidadeak biltze horretan ahalik eta gehien baldintzatu ahal izatea, ez? Eta horretan gaude, oraindik ere oso berde dago proiektua, sortze fase batetan gaude, baina nik uste garrantzitsua dela ere esatea, naiz eta instituzioak oraindik geldirik dauden gaur egun, zeren eta aitzak bezala hartuta hauteskunde azken aldian egon diren hauteskundeak eta martxoaren 3ko elkartea badagoela lanean, badagoela
bai objektu, bai testigantza guzti horiek biltzen eta badagoela lan guzti hori egiten, gero memoria zentro hori sortze aldera beharko diren material horiek sortzen edo behintzat biltzen. Orduan, noraino helduko gara, ikusi beharko dugu, noraino helduko garen, baina nik uste harri garrantzitsu bat jarri dela, eta garrantzitsua dela, martxoaren 3 Gasteizen eta Euskal Herrian baduela nolaiteko pisu bat, eta inork ulertuko irekitzea memoria zentro bat biktimak aurrean izan da, irekitzen denean. Beste galderatxo bateako tartea daukeu. Bueno. Ez badago gehiago, eskerrak emango izkigu Julani, hitzaldiagatik. Eta gonbidatuko ditugu Mikel Ibarguren eta Ekain Albite. Mikel eta Ekain zinema zuzendariak dira. Egitaragoa ikusi badezue jabituko zineten hemendik aurrera protagonismoa hartuko dutela, ze orain kontatuko dituzte egin duten filmeai buruzko xehetasun batzuk eta prozesuai buruzkoak, eta gero atsedena eta gero aukera edukiko dugu filmea bera ikusteko eta ondoren solasaldi txiki bat egiteko. Orduan, esan bezala, zinema zuzendaria dira, zestoarrak, eta indudun filma ipatu detena Negur Bilak da. Okerrezpanago, Laster zinemetan zirkuitatuko dezutena, edo da honeko aidana, ezagit. Filmak 2011ko eta enzuetenera garamatza, gutxi gora bera, edo garai horta behintzat, eta iesaldian dagoen gazte baten bitartez edo garamatza garai horta, ez dakik ondo nondik edo zertatik egiten du niez, eta iesaldi hortako momentu bat kontatze du. Eta atera da fikzioaren gaia, fikzioak gatazka nola jorratzen duen, ez bide eman ditzazken transmisio hortako edo gatazkaren mediazio lanak egiteko, eta interesgarria iritu hitzaigun biz zuzendari hauek ekartzea prozesu hori kontatzeko. Zuena egitza. Bale, guardion. Igual, ohituta gaude normalean pelikula eta gero hitz egiten, gaur alderantzi zingo dugu, eta gero berriz hitzengo dugu, orduan, pixkate informazioa zatikatuko dugu nola bideratu, eta batez pixka praktikotasunai buruz edo guk bizi izan duen esperientziatik helduko dugu gaiari bezala, ez? Kontestuan jartzeko, aritzek esan bezala, Ekain eta biok gaude, baina talde bat hau, ez ginen oso originalak izena jartzen eta negu kolektiboa jarri genion izena, eta kontua, zinema ikasketakin ondoren taldean parte handi batek, batu ginala ja pixka proiektu handiago bat iteko, proiektu handiago hori izan Negur Bilak, ez? Eta gentozen laburmetrari batzuk grabatzetik, bestelako lan batzuk egitetik, eta pixka taldearen egiturak eta buruz interesgarriak gero igual sartuko dalako gai baten, eta horrekin nola eragin dezaken zorren prozesuan aipatzeko, ez? Ekain eta biok izan ezik beste talde guztiak katalana dela. Eta, hor loturoat, gero gai hau lantzerako orduan ere nola jasotzean, nola bizitzean, eta
gu barruko sujetuak izana kanpotikan ere nola abiatzen den prozesu guztia, ez? Orduan, bueno, ikuste genuen behar bat, ikuste genuen bagenekagun nahi bat, azken urtetan, azken esan dezakegu hamarka honetan, ez? De repente oso modan eta oso airean eta pilpilan jarri izan gai bat lantzeko, ikuste genuen lantzen izan Euskal Gatazkaren titulu horren izenpean egiten aizian gai guztiakin, bastante beldurtuta gendela, ez? Ikuste genuelako bazeolako asmo bat eta bazeola egiteko nahi bat eta egiteko behar bat oso kanpotik eta oso gatazkaren memoria eta memoriaren mezu bat zabaltzeko asmotan, ez? Bagenekigun zinema gero aipatuko dugu, baina ze herramienta ideologiko izan daiteken eta ze erakargarria eta ze erresa batzutan, ez? Gure mezuak zabaltzeko orduan, gure burmuinetan mezuak instalatzeko orduan, eta bai ikuste genuen azken urteetan bazeola olako nahi bat, ez? Indian titulu handiekin, ez? Pues, Patria bat, La Línea Invisible bat, olako gogo bat instalatzeko, kasi izango du proiektu guztia Madriletik afrontatzeian momentuan Euskal Herria etorri eta olako rodaje eta mezu batzuk eraikitzeko oso foku jakin batekin eta herramienta oso handiekin nun hoien ekarpena eta relato hori zabaltzeko eraginkortasuna oso efikaza den eta oso erraza den eta gaur egun dauden plataforma guztietako accesibilitatea kasun momentuan bagenekigun lan guzti horiek nola jokatzen zuten gure kontra ere bai eta pixkat horra ziginen ikusten bagenokaguna gai hau afrontatzeko gogo bat edo ilusio bat beste toki batetik ez genekigun oso ondo ze toki eta pixkat hor sartu ginean nola izan daiteke gai honi buruz hitz egiten hastea, baina oain arte behintzat ikusten egian gauzetatik oso aldenduta eta beste relato jakimaten bila edo beste gatazkaren beste ertz batzu helduz. Bai, bueno, nik uste dut negurbilak pixka bat sortzen dela erantzun moduan, ez? Mikelek aipatu du lehen, hau da, guk ikusten genuen azken urtetan bazeudela hainbat ekoizpen sinematografiko oso sesgatuak zianak, oso leku konkretu batetik zetozenak, infrastruktura eta baliabide handiak zituztenak, eta hartzen ginean, edo sentitzen genuen, hor kontatzen zianak film horietan, ez zutela inundik inoare errepresentatzeko nahik, Euskal Herrian gertatu zen gatazka horren zerbait aldi zati txiki bat ere, ez? Eta hor, pixka bat goazi ginean hausnartzen zinemak aparato ideologiko moduan duen indarra, ez? Eta horro hartu ginean zein errex sortu daiteken memoria, gatazkaren memoria oso sesgatu bat eta oso simple bat, ez? Eta gu, pues, pixkat agian beste belaunaldi batetik eta gazteagoak izanak gure inguruan jasotzen pixka bat zeintzan edo begirada horiek nola ikusten zuten gatazka, nolabait piztu zitzaigun barnean alarma handi bat, ez? Zeo hartu ginean film horiek iristen ari ziala eta eraldatzen ari ziala agian garai hortar arte egontzan gatazkaren memoriaren inguruko borroka hori, ez? Eta nolabait unifikatzen ari zela gero eta gehiago gazteen artean Euskal Herrian bizitu izan genuen guzti hori zer izan zan. Eta zer izan zan horren barruan askotan, ohartzen ginean, relatua zala bat eta bakarra. Eta askotan oso gertu zeudela Netflixek programatzen zituen eta produzitzen zituen film hoietatik, ez? Eta orduan hori zitzegun oso larria. Eta nik uste dut alde baten baseola nolabait kuestionamendu bat ere gu zinelari moduan zinemak duen indarra aparato ideologiko moduan batez ere estruktura konbentzionaletara jotzen duenean, errelato konbentzionaletara jotzen duenean, heroiak, onak eta txarrak, ez hor, kuriosua da, seriak aztertzen hasten baseatea, adibidez, bueno, Patriako kasuan, kuriosua da ikustea argazki gintza nola lantzen da, ez? Pertsonaia bakoitzak zein nolako argazki itzen mota duen, ez? Argi eta garbi, iluminazioko erabakiak badute ona zein den eta txarra zein den erabakitzeko autua, eta da, zein puntutara ino iristen da errelato horren ezarri daiteken puntua, ez, argiztatze batera, eta horro hartu ginen zinema oso indartsua zala, eta gatazka honen memoriaren errelato bat eta bakarra eraiki nahi zuten alde batek oso ongi erabiltzen ari zala. Argi eta garbi, errekurso askoz gehiago dituztelako, eta
eta hainbat gauza, ez? Baina, bueno, hor, guri iruditzaigun sinematik, fikziotik, hau egian gero komentatuko duen gai bat izango da fikzioa eta ez fikzioa gatazkarekiko, fikziotik behartzala erantzun moduko bat. Nik uste Negur Bilak sortzen bada leku batetik da erantzun horri ematetik, ez? Claro, hori da pixka bat gure abia puntua. Gero pixka bat prozesu aurrera di joan enean, pues, pelikulak ere bere gorputza hartzen du, eta pelikulak ere bere bidea hartzen du, ez? Orduan, bai hasiera baten, beti aipatu izan dugu, guk ere agian konbentzionaltasun horretatik idatzitako gidoi bat eraiki genuela, ez? Erantzun zuzen moduan, eta gero prozesua hasi ginean, prozesua da batez ere elkarrizketatze prozesua ieslari izandako jendearekin, ohartu ginean realitateak eta kasu honetan errelatoak izan bertzuen konplexutasuna gu idazten ari ginen gidoi bakarti edo ikuspegi bakarreko hori, baina askoz konplexuagoa zala. Eta euskal gatazka bere horretan irudikatzea eta pelikula bat egitea euskal gatazkari buruz ezinezkoa zala, ez? Orduan hor bai egontzan gure partetik pauso txiki bat atzera, humiltasun pauso txiki bat atzera, ohartzen hasteko agian kontatuko genuna zala euskal gatazkan ondarrale txiki bat. Baina hori guretzat nahikoa zala, kuestioan jartzen bazun, zinemak eta pelikula hauek atzetik zuten indar ideologiko bortitza. Hori lortzen bagenun, behintzat gure buruekin eta behintzat pelikula ikusten zuen jendeakin guri zentzu baten balio zigun, ez? Orduan ikuste dut igual Mikel pixkat esplikatzeko nola izan zen dokumentazio prozesu hori, ze hor hasi ginen gu planteatzen zenbat kontraesan, ez? Guretzat ere ez jakina da gai, azkenean. Nik 2011 horretan filmak kokatzen den horretan, nik 10 urte nituen da, 14 edo ez dakit, porai. Orduan guretzat ere bada nolabait jasotzen deun zerbaiten guri iristen zaigun errelato baten gana jotzia, ez? Eta hori ere prozesu oso kuriosoa izan da. Bai, batez ere, hor, hasieran aipatu duen bezala, bazeon pixkat periferian gelditzen aizian eta errelato nagusietan eta ikusten eginan kontuetan behintzat jasotze zauden gaiak zeudela, ez? Txunditu gintun, hor, nik uste aipatzeko dela, une oro guk pixka bi bidetan ibili gala olako jorraketa modu bat egiten, ez? Bat da, guk zinemarekiko eta artistikoki egin dezakegun ekarpena eta sormen prozesu horrek deitze gaituna eta motibatze gaituna, eta bi gero, bagenekigun gai hau hartzerako momentuan lehen aipatu duten bezala, ez? Ze motxila jartze genuen derrepente gure bizkarrean, eta bagenekigun arduragari handi izango zela motxila hori nahi genunean askatu eta nahi genunean jartzea, ez? Orduan erabakia zen motxila horrekin pixka eta aurrera jutea. Bazen zerbait txunditzen gintuna eta harritzen gintuna eta iritsi ginean lehenengo elkarrezketak itea, iritsi zitzaigun burura olako ieslariaren figurak, ez, ze izoztuta ondan eta ze baztertuta ondan azken urtetan eginean lanetan, ez, eta bazeon zerbait ieslariaren figuran guri hasieran motivatu gintuna eta kainek esan duen bezala ez jakitasun handitik, ez. Erabaki genunean pixkat hori izango zela nukleo gai zentrala, bueno, pues gu pentsatzen genuen izango zela ez jakitasun guztitikan, olako abenturasko pelikula bat, akziozkoa, oso morbosoa, veloziaia handi batekoa, eta horren baitan hasi ginen idazten, ez? Baina idazketa prozesuan konturatu ginen pixkatiten eginala kanpotik gertatzen ari izana, ez? Hau dala 200 orriko gidoi bat idatzi, puntu batetik nun etzitzaigun interesatzen eta gidoi hori plasmatu pelikulan. Orduan bat artistikoki etzitzaigun interesatzen eta bi gaiarekiko etzekan loturarik iten eginanak, ez? Orduan dokumentazio prozesu hau itean, bidelagun desente izan ditugu, ez? Eta pixka bat aztertu izan deu, junganean zorionez jende elkarrizketatzea eta ate batek bestera eraman gaitu, eta izan da pixka bat, inoiz ez gai ez grabadora bat egin jun, edo ordenagailu bat egin jun, edo nota batzuk hartzen jun, ze iruditzen zitzaigun momentu hortan jaso genezakena beste zerbait zela, ez zitzaigula beste interesatzen datuak edo informazioa, baizik eta sentsazio batzuk, egi bat, eta bakoitzaren zauriak igual noainoko arrakalak dauzkaten noain dikan, ez? Eta hor konturatu ginen, dokumentazio prozesu hori itean, hortze hola gidoia, eta ezitzezkigula mundu guztia ematen herramientak ze bide izan, eta jaso genitun zaplastekoak, eta ikusi genuen, claro, abiadura handiko pelikula izan beharrean, izan bertzula zain egoteari buruzko pelikula bat,
isilunez beteriko pelikula bat, une oro galderak botatzen zituen pelikula bat, ez? Jendeak, nik uste suerte izan deula, jendeak ireki dizkigula behen bihotzetako ateak, ez? Eta ikusi deula, eta behar genuen hau kontrastature bai, oraindik gai honek, zenbateainoko mina askan jendea nola daun kokatuta, eta momentu baten ere pentsatu genuen, pelikula itea posible izango zen, ze gu botere oso posizio jakin batetik abiatzegea, jendean minei buruz hitzeiteko. Horrek badak hausnarketa puntu bat, esate genuna, ostras, zein gehagu baita ere zauri hauetaz hitzeiteko, baina liberean behar da puzle hori osatzeko ere bai, ez olako zerbaitin, ez? Orduan bada, beti permisidadearen arteko ariketa bat, noaino kontatu dezakezun eta noaino ez, eta hor osatu genuen zerbait izan zen, bai pelikularen gidoia hortik abiatu zen, pelikularen euskarriak hortik abiatu zian, eta baitari ieslariaren figura konturatu ginen algenula historio jakin bat eta konkretu bat kontatu. Pila bat zeuden, baina erabaki genuen testigantza guztia jaso eta gero, pixkat gure personaje zentralak izan bertzula, jaso genituen sujetu guzti horien olako bilkura edo olako osaketa bat nun, osaketa horren bitartez jungo ginean aipatutako gai guztien ondoriotatik edo min guzti horiek arakatzen, ez? Eta pixkatu izan zen interesgarria. Bai, nik ere uste dut ieslariaren figurakin badagoela zerbait eta hausnarketa baterako eman zigun, ez? Behin kuestionatzen hasten zehala, errelato bat eta bakar bat sortzea ezinezkoa dela, ez? Eta kontraesanez betetako bizipenak izan ditugula eta jende oso desberdinak bizitakoak eta leku oso desberdinetatik ohartu ginen ieslarian figura zineman apenas etzala landu bere horretan figura moduan oso ez jakina zalako eta etzulako inulako zehaztasunik ematen, beraz leku askotan kokaezina zan on edo txar moduan errelato hoien barruan, ez? Orduan iruditzaigun leku horretan, figura horrek, basuela bapatean guri asko interesaitzegun ez jakintasun horri buruzko eta kontraesan horrei buruzko lantzeko leku handi bat, ez? Ze iesen dijoan pertsona hau, eta norbera, zentzu baten norbera izateari utzi hori den pertsona honek, pues, kontatze seguten esperientzia guztietan, ohartzen ginen nolabait espazio oso limbiko baten kokatzen zala, ez? Eta hori, sinema relato konbentzionala egiten duen sinemantzat, kokaezina da. Ez dakitelako nola aurre egin figura honi. Eta hori iruditzegun hor jo genuela nolabait gure filmak behartzuen gauza garrantzitsuenetako batekin, ez? Kokaezina, errelato klasikoan kokaezina zan figura bati buruzko pelikula bat egitea nahi genuela. Claro, hor galdera bat iristen da, nola egiten da hori? Eta nola irudikatzen dituzu kontraesan horiek? Ze azkenean guztia da ere zineman kolokatzen zoazen zerbait eta balantza joku bat, ez? Orduan, hor nik uste dut izan dela lan gehien izan deun momentua, ez? Nola kokatu ez jakintasun hori, ez? Eta orduan, oso polita izan zen gauza bat, izan zen prozesua berak juntzitzegula ez jakintasun hori kokatzen. Eta orduan, guazi ginean, pues Mikelek esan duna, ez? Hasieran agian beste pelikula mota batiteko ideiakin, gehien topatu genuna gure aurrian izan zen hitz egiteko beharra, baina aldi berian askotan ezintasuna. Eta gu hartu ginean, film honek zerbait behar baldin mazun, zala justamente hori, ez? Eta isiltasun hori. Eta orduan, urrengo pausua izan zen pixka bat definitzea, isiltasunari buruzko film bat izango zala. Claro, hau da kontzeptu guztiz antizinematografiko bat, ulertuko dezuten bezala, isiltasunari buruzko pelikula bat, hau da, inorri interesatzen zaion pelikula bat planteatzen nahi ginen, ez? Baina, aldi berian ohartzen ginen, hortzeola benetako kuestionamendu bat, eta hor joko genula benetan zerbait berriarekin eta zerbait aportatzeko izango genukela, ez? Eta hor pelikula izan ziteken porrota handi bat, ez? Oso zaila zelako horren itzulpen zinematografiko bat egitea, eszenatan, pertsonaietan, dialogotan, eta orduan, pues, nik uste dut, elkarrizketa horiek ukitzen ari ginala eta kuriosidade badao, askotan katalan talde hori gurekin etortzezan elkarrizketa horietara, eta askotan euskerazian elkarrizketak eta duen ez zuten ezer ulertzen, baina emantzezaketen perspektibak, beraienak irekitzezun ate bat, agian ez zetorren hainbeste diskursotik, eta irutzegun filmak gero eta gehiago hor kokatzen ari zala, ez? Eta zer ikusi handiasun begiradekin, keinuekin, nola gordetzen duen batek, nola esaten estun gauza bat, beste bat esanaz, eta horro hartu ginen filmak jorratu behartzuela bideo hori, ez?
esaten ez diren gauzei buruzko bidea, ez? Begiradatan gelditzen den bidea. Hor baitago isiltasuna, hor baitago sortzen ari zan nolabaiteko sustratori, eta sustratori bere hortan ere ez da zehatza. Ze esaten ez hori inork ez daki zehatz mehatz zer dan, ez? Askotan geuk ere ez, jasotzen genunean zerbait, begirada bat, isiltasun bat, pasatzen zeu, sama bat jasotzen genuen aldi berian kontakizun horrena edo bizi esperientzia horrena, baina aldi berian ez genekin ere ez nola kokatu. Orduan, prozesu oso polita izan da, kuestioan jartzeko guzti hori, eta batez ere, gure burua kuestioan jartzeko nola egin itzulpen sinematografiko hori, ez? Ze da, guretzat izan da reto oso handi bat. Ze, sinemak ere, naizta sinema konbentzionalen izan, baditu bere gakoak, badu bere funtzionamendua, badu bere ritmoa, eta nolabait horren barruan kokatzen jomertzea gauzak, ez? Orduan, nik uste dut, prozesu hori bat, idazlarian figurakin topatzea eta bi, isiltasuna eta esaten ez dan hori horren itzulpen sinematografiko egitea, guretzat izan dela pelikula oso polit bat, inundik inoa espero ez genuna horrela izango zanik, ez? Eta nik uste dut, zentzu baten, jarri gaitula ere, hostias, aber badakigun hau egiten, ez? Eta prozesu artistiko batek beti behar du kuestionamendu bat, ez? Eta orduan nik uste dut, pelikulak bere barruan funtzionamendu hori bai izan dula, eta bai saiatu izan gehala, eta gero ikusi nahi duzute, izango duzute ja lortu deun edo porrotik aragarri bat indeun. Bai izan dula pixka bat nahi hori, ez dakit. Bai, nik uste zantzu hortan, azpimarratzekoak izan dian gertakizun batzuk igual, aipatzeare bastante seguratsua dela, esan bezala, ez? Da, aipatzen egian bezala, gure oso zaila delako baita ere, azkenean oso talde handia zen, eta erabakiak hartzeko konplexotasun handi bat zeon, bai sozialki, politikoki, hizkuntza aldetik, eta bueno, hor zeon olako popurri erraldoi bat danen artean, baina pixkat autu bat izan zen, hau da, gaia hartzeakoan eta urte terdiko dokumentazio prozesu bat egitean, esan genuen denbora honek izan bertzun influentzia prozesuan oso handia izan bertzala. Hau da, prozesu hortan gertatzen doazen gauzak sartu bergen ditula, naiz eta momentu hortan gauza oso eraikia egon, ez? Orduan prozesuk badaka une oro, kasi azken egunera arte oso deseraikia izan den prozesu bat. Eta oso sostenitua izan den zerbait eta oso zaindua izan den zerbait, baina azken momentura arte edo zer gertazitekela, edo zer gauza aizalako gertatzen, ez? Eta batez ere guretzat horrantzen figura pila bat izan den interesanteak pelikulan, ez? Baina guk komunitate sare bat ere adierazi nahi genuen, pixkat pelikularen kutsu hori irudikatzeko, herri bat bilatu zen, zubi eta gero pelikula ikusiko dugu, ez dugu gehi egitzen baino ontaz, gero igual interesanteagoa, baina de repente herri bat deskubritzen hasi ginean, herri hortan deskubritu genuen esan ziguten, bueno, hemen bada kanpoan ebilia norbait urte pila batetan, eta ontsi itzuli dana, eta gu, ostra, zein da, eta ez dakiz zer, eta ezagutu genuen Beñardo, eta claro, pues Beñardo zeon zubietara, bueno, Euskal Herria itzulita, oen dala 4 urte dolako zerbait, eta harrapatu genuen hortxe, ez, itzuli berri. Eta Beñardoken elkarrizketa asko izan genitun, baina gogoratzen naiz egun baten, sortatu zala ideia bat, testigantza baten emantziguten ideia bat, eta pixkat pelikulan, nik uste argi esente hartu genula, batek behin kontatu zigun, ez, bazeola belaunaldien arteko, ez? Guk gazte izanik eta aurreko belaunaldien arteko olako gatazka bat, nun ondan como hor zauri bat ere bai, eta non dagoen elkarren arteko ulerkotasuna, ez? 1980ko kasu batekin, edo 2005ko kasu batekin, ez? Aipatu dezakegu. Hor, dago imagen bat, kontatu zigutena behin, eta interesantea dana, persona bat iesen zabiela, etxe baten gordeta zeola behin, kortinatikan zabalduzun, zaratak eta entzute zitun, eta ematezun lehi horrek plazara, ez? Eta plaza horretan, aizan ikusten, kasi 20 piko urte eta gero, herria iritsi izan baten ongi etorria. Eta hor ikusi genuen, ze interesgarria zen, ziklo bat amaitu duna, ziklo berri bat hasiko dun batekin, elkarbanatzea, ez? Eta izan zen irudi bat, asko inpaktatu gintuna, eta gure protagonistak ere, pelikula ikustea ez dute, gaztea zentzu horretan, eta Beñardoren figura hartu genuen, Beñardo komentzitu genuen, pelikulan protagonistetako bat izateko. Eta hor bazeon guretzat oso interesgarria zen beste gai bat ere bai, hau da, bi belaunaldi hori bat, zauria inespeño irekiago duna, baina bueltatu dana eta sustraiak jartzen hasi behar duna, eta beste bat
kanpora ingo duna, eta kasi bere izpilu izango duna, bere ibilbidea inberko dulako, ez? Eta hor ikuste genuen, zehola guk belaunaldi berri bezala ere, hor aportazio bat, nun dauden minak, ze ikusi duen zer baina pelikula honetan ere bai, bakoitzak kontatu dizkigunean bere zauriak, erakutsi gunean bere bihotza, eta batzutan izan dira inoiz eman ez dituzten testigantzak, zentzu hortan kriston zama zeon, behaiek esandako hori gero pelikulan ez sartzeko, ez? Behar bat, sentitzen genuen behar bat ere, emate zitzaigun informazio pila horrekiko, eta jende batek behin kontatzen duenean, eta esate izunean zuen ekarri konta dizuna hori, kriston kezka ganokan, kriston zamazan, eta hau ez bali modu pelikulan sartzen, nola reazionatuko du horrek, ez? Baina liberean, imposiblea da, eta imposiblea da kasu konkretu, eta ez genunek kasu konkretu, eta bakan bat izatea pelikula, ez? Orduan, nik usteet gure oinarria izan dela, guk asko esate dugu, como kokatu dela en las ruinas del conflicto, ez? Olako azken ondarroietan, azken gertakarietan, eta beste puntu baten kokatu gala ikusteko gertatu da hori. Eta azkenean zentzazio bat ematerako orduan, ez? Inoiz baino argiago ikusi deula, eta ondorietatik anatera deulare bai, pelikula izoste bat izan bertzula. Hau da, pelikulak xurgatu behartzaitu, pelikulak eraman behartzaitu pausa batetara, ez dakizuna urrengo segunduan ze gertatuko den, eta badaukana bukle sentsazio bat ere momentu baten kasi atera gaitza dena, ez? Eta pixkat igual interesantea guk hor gurera ze nahi geniola pelikulai ere mezu bat eman, nahi genioen pelikulai ere gure aportazio bat eman, ez literala, hau da, literaletik urrundu gaune oro, baina nahi geniola sentsazioetatik edo amaitu dan, edo oaindikan zua... Vale. Amaitu dan zu horretatik itzein eta daon aro berri edo zu horrek ze eman ezaken guretzat, ez? Bai, bueno, nik askar amaituko, ez pixka bat aipatzen duna, ez? Izoste hori, ez guk topatu dugu jende asko elkarrizketa hauekin ditugunean, haien zauritan da haien minetan izostuta gelditu dianak, ez? Eta hori aurrez aurre topatzen desunean, behin edo gehiagotan, bada zerbait zamatze zaituna eta bada filma zamatu duna, baina zentzu baten beharrezkoa zan zama hori gure gana iristea guk filmera transmititu alizateko, ez? Eta orduan zerbait pauso bat eman berbaldin bada lehenengo agian guretzat pauso garantzitsu ez nazan izoste horri gorputz bat ematea, eta izoste horrek pertsonaia bat izatea, eta izoste hori errekonozitzea existitzen dela. Eta bada hola gure artean, gure gizartean, zauri horietan eta min horietan eta iesaldi horietan gelditu dan jende asko. Eta hori, sendatze prozesu hori hasteko lehenengo gauzagian horren errekonozimendua dela eta isiltasun horren existentzia bat ematea dela. Eta filmak zerbaitin nahi badun ikuste dut pixka bat ari hortatik dijoala. Pixka bat maigaineratu egoera honetan topatzen den jende anonimo askon bizipena, ez? Eta orduan joan da negua, pues, bai, guain udara datorrelako, baina ez dakit, nik uste dut pixkanaka hasi dela zerbait, ez? Filmak ere bere amaieran sortzen du zerbait, eta nik uste dut lehenengo zerbait egin behar baldin bada da errekonozitu edo argazki bat egin gaur egun horrelako minak eta zauriak bizitu izan dituzten guztienak. Eta batzutan bukatzeko, ekainek hasian aipatu puntua, baina egia batzutan asko bideratze deula relatoa eta gatazkaren memoria, zinemaren kasuan, pixka gure esparruan mentzat, o Madria o kanpora, ez? Eta ikusi deu hemen ere benetako utxune badola gaiak hartzeako orduan konpromesu batetikan ere bai, eta bueno, igual oaindikan hemen badaola beldur bat, edo egia kontrastatzeko behar bat hainbeste dokumentaliteia, ez? Eta ikustea fikzioan daun urruitasuna horre ere bai, eta hori ere badala gure buruai kritika bat. Bai sortzerako orduan, baina sortzaileei ere zenbatean egosten zaien iteuten lanak ze representazio izan behar duen, ez? Eta igual, jardunaldi hauetan atako zen hausnarketa askore bai, ez? Baina guk hausnartu dugu, ea ze memori nahi den horreik, eta gatazka honekiko ere guk ze jorra bide nahi ditugun hartu etorkizunera behira, importante dalako. Jazta. Bueno, denboraz pasata gaude, baina tartetxo bat bai irikiko dugu galderetako, hala ere gogoratu, esan duten bezala,
gero pelikula datorrela, eta gero ere solasaldia egongo ala. Orduan, bueno, ez die hain errex eskapatuko, eta... Bai, irati. Kaixo, bai, labur esaten saiatuko nahi. Entzuten da? Bai. Eskerrik asko. Bai, ez. Eskerrik asko eta zorionak egindako lanagatik eta hartutako prisma eta egindako autu horien gaitik, oso ausartak direlako memoriaz eta gatazkatzen hitz egiterako orduan, baina bereziki film bat egiterako orduan, zenbaki batzuk eta tiket batzuk saldu behar dituen. Nik bi galdera dauzkat, alde batetik, autu horri buruz, ez? Autu, isiltasuna eta itxaroan dagoen ieslari bati buruz, oso autu, realismo bat plasmatzeko oso autu brutoa egin duzu, ez? Oso dialogo gutxi daude, baina niri iruditzen zait filmean, badagoela, hizkuntza asko daude filmean, baina, gidoiaren edo autu narratibo horren eta irudien artean, bi hizkuntza daudela, nire ustez, pixka bat kontraesankorrak edo badirenak, ez da kritika bat, da galdera bat. Argazki laritzatik egiten duzu autu bat, Euskal Herri oso eder bat plasmatzekoa. Irudi guztiak dira, baina edertasun ikaragarri batekoak. Ez, Euskal Herria rural, auto gabeko... Spoiler. Ez, venga. Ez pasarete joan ikusten filma, orain dela hilabeteak dagoetan kalean. Hori begira. Orduan, hori ez, galdera bat da autu hori, Euskal Herria hain eder, hain bukoliko, zubietan gaude eta zubietan badirudi ez dagoela autorik, ez dagoela karreterarik, ez dagoela, ez? Autu hori, ez? Hainbestelako edertasuna plasmatzea iruditan, gero dialogoak askoz konplexuagoak, askoz gogorragoak direnean, eta gero, hau bigarrena igual bai ez erantzun, spoiler aukera bat baldin badago. Gero, bestela. Vale. Pelikula eta gero. Azken estena diguruz. Gero. Bai, lehenengo galdera. Vale. Bueno, saiatuko naiz erantzuten, ahalik eta... Ez, aldeuna dain... Lehenengo galdera, baina aldeuna dain gero igual solasaldia hau erantzuten hasi nahi badezu. Igual, ez dakit interesantean oin erantzutea, edo bestela algeain solasaldia hasi galdera honekin, direktamente hau honi erantzuten. Baina, lehenengo galdera erantzungarria da, ez, edo ez? Ez, bale, barkatu. Erantzutzak. Pues eskerrik asko zure galderagatik, gero erantzungo deu solasaldian. Ikusita lehenengo galdera esperientzia, igual, itxi ingo deu galdera erronda, eta geroako utziko iteu erantzunak eta galdera berriak. Orduan, txalo bat emango jau. Kermila. Eskerrik asko. Ohar pare bat, lehenengoa, hemendik ja juningo gea, oain atxedena daukegu eta kafea egongo da beran, hor portikoan, eta geroko saioa, pelikula, izango da Zutegi Aretoan. Zutegi Aretoa dago frontoian aldamenean. Ez dakit horrekin iritsiko zineketen. Google Mapsen azaltzea, Open Street Mapsen azaltzea. Eta bestela da, hemen gora atera, karretera hartu, eta... baina jendeak galdezka omentzen. Oso ondo?